20 urte bete ditugu, zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude, GS Pelukeros Nafarroako goi mailako ilea painketa, guztion eskura nabarituko dute. Carmen Kaleko herriko taberna aste guztia irekia eskaintza paregabearekin. Astelenetik ostiralera eguneko menua. Ostegunetan talo bereziak, larunbata eta igandeetan asteburuko menua. Eta gainera, asteburuero bokatak eta noski tragoak eta giro bikaina. Carmen Kaleko herriko taberna Iruñea, orain ardo karta berezia. Asteburuan Sanduzelaiko jaiak. Larunbat eguerdian kalderetetan gaztentzako gunea. Ondoren Iruindarrok elektrotxarangarekin kale jira auzoan barna. Gauean 4 gune gozatzeko, Marianitos Blai, Raperos de Maús, Puro Relajo, Salsa DJ eta Tekno gaua. Eta igandean goizeko 10:00 aurrera Nafarroko etorbideko aterpeetan artisautza erakusketa. Arratsaldean Goitiberak. Asteburuan Sanduzelaiko jaiak. Jai herrikoi parte hartzaile parekide eta euskaldunak. Gora Iruñea! Zurekin sentitzen naiz. Txantreako euskaldunon biltoki Txantreako festak. Apirilaren 29an ostirala gaueko 9:30 bertso afaria Aitor Mendiluze eta Beñat Gaztelumendirekin izen ematea 6 telefono zenbakian. Euskaldunon biltoki Txantreako festak. Euskal Herria irratia, Euskaldunon irratia. 1, 2, 3, 4. Metropoli forala, Euskal Herria irratian. Egun honen zule, goizeko 9:00 eta 5 minutu dira Euskal Herria irratia zurekin, apirilak 20 ditu, 20 de abril del 90 kantua datorkigu burura. Asteazkena da, egun grisa eta ezea. Gaur, asteazkenero legez, solasaldia eginen dugu parlamentariekin. Hauteskundeak izanen aldira ekainaren 26an, horrelakorik izanen balitz, Nafarroako aldaketaren alderdiek hautagaitza bakarra aurkeztuko alukete. Horixe galdetuko diegu parlamentarien solasaldian, Geroabaiko Jokin Kastiella, EH Bilduko Bakartxo Ruiz, Ahaldugu Podemos alderdiko Ainhoa Aznarez, eta Ezkerrako Joseba Ezeolazari 9:30 aurrera, eta bide batez atzo Burlatan gertatu ziren atxiloketak ere gogora ekarriko ditugu. Bestelako gaiak ere, Iruñeko autobus geltoki zaharrean ekonomia solidarioa sustatzeko zentroa, artista gazteentzako espazioa eta isialdirako tokia zabalduko dute. Geltoki proiektuaz mintzatuko gara Rea elkarteko kide David Garnatxorekin eta Iruñeko alkateorde Patri Peralesekin. San Marrazkin izeneko afixak iragarriko ditu aurtengo San Ferminak Mikel Mendibil, Patrizia Martiartu, Mikel Santos eta Eneko Uarte sortzaileek egin dute lan hori, Bustintxuriko eskola publikoko ikasleen laguntzari esker noski. Mikel Mendibil diseinatzailea Irrintzidorrean izanen dugu 10:00 aurrera. Kantu improvisatuen nazioarteko topaketa gaur zentral aretoan 7:00 aurrera, horren berri emanen digu Irati Majuelo bertsolariak, eta erakusketa baten berri ere artikoa hausten ari da, Sarasate pasealekuan ikusgai, xetasunak Xabier Santamaria zientziazalearen eskutik. euskalherriirratia.eus eta 80,4 FM-koa. Metropoli forala. Egunon, Juan Cruz Lakasta, nahaztu naiz frekuentziarekin. Egunon, Peio Arginarena. Nau harritzen, dene dela aztoratu eta baikabiltza, horre, ez da oso kezkatzekoa, baina Opus Deiko Unibertsitatea berriro ere saiatzen ari da, euskarazko komunikazioari traba egiten, bide judiziala zabaldu du, lizentzia banaketa berriaren kontra, behin-behineko neurri bat onartzea lortu du, epaileko neurri bat onartzea lortu du, eta horrek eginen du gure frekuentzia aldaketa, 88.3 egin behar dugun aldaketa pixka bat atzeratzea. Ez da asko larritzeko, baina bai da aintzat hartzeko modukoa, ez da?
Nafarroako Unibertsitate pribatuaren Opus Deiren unibertsitatearen jarrera. 98tik bueltaka eta jiraka, 98tik gozatu dute merezi izan gabe frekuentzia bat, epailek behin eta berriz aitortu dute irregulartasunak egin zituztela Nafarroako gobernuak Opus Deiko unibertsitateari frekuentzia hori emateko, eta orain gauza bere tokian jartzen dituztelarik, orain ere saiatzen dira trabak jartzen. Enpin, berriz diot, aintzat hartzeko modukoa. Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari, egunon. Kaixo, egunon. Zebo zabiltza? Oso ondo, baina... Aztoratuta. Komentario hori gabe, O sea, ez dute zer komentatu. No comment anything. Bueno, azkeran oituta gaude, zer dut, Euskal Herria irratia urteetan horrelako ekin lotuta eukidugu, badirudi ez, arazoak konpontzen ari dira, zalantza izpiri gabe, baina oraindik trabatxo bat jarri nahi izan digute bidean. Behondeiela, hemen bakoitza den modukoa da. Bederatziak eta bederatzi ordu ezin aproposagoa gure pertsiana altxatzeko. Kontuz izan ere, badator hortik Opus Deiko bat, eta kaso, traba eginen dizu, ez, honi ez, utzi gutxienez kioskoa zabaltzen. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Foru prentxan beste behin ere aurkiatain frentzua aurrez aurre. Diario Notiziasen zer bada festa. Ikusi dugu argazkian San Ferminak, 2016ko San Ferminak iragarriko dituen kartela. Badakizue San Marrazkin izena duela eta Buztintxuri ikastetxe publikoko ikasleek, irakaslek eta gurasoek egin dutela. Hor goiburua txikiek iragarriko dute festa. Diario de Navarran zer bada ifrentzua, arazoak. Diario Navarrak zerrion bada estatuak aparteko ordainsaria apirilean edo maiatzean ordainduko duela eta Nafarroako gobernuak aldiz 2018an. Berrian bestelako gai batekin egin dugu topo. Talidomidaren malformazioengatik kalte ordainak ematea adostu dute. Eta garandakusaguna, abokatuak eta presoekiko solidarioak 7 eta 19 urte arteko espetxe zigorra pairatzeko arriskuan direla. Azpi titularraren arabera, fiskaltzak neurrizkanpoko zigor eskaerak egin ditu alboka auzian. Azaleko irudietan binako berdinketa nolabait esateko, arestian jada esan dugu Diario de Notiziasek badakarrela San Fermin afixa eta horren egileen argazkia, antzeko bat dauka Diario Navarrak, lehen planoan Buztintxuriko ikasle, guraso, aurrak, kartela, eta hori guztiak bigarrenean udaletxearen fatxa da, eta Diario de Navarraren argazki oina festa aurren kontua da. Bestelako irudia, guziz bestelako irudiak Euskal Herri osoan banatzen dituzten bi egunkarietan, hor bat ere festarik ez. Tortura salatzea delitu da Estatu Espainolean, ara dio Garak argazki oinean, irudian, Ibai Moreno atxilotu zuten unea, kotxean sartzearra dago, burutik heltzen ari zaio polizia bat, aizuzen ere kaputxa bat daraman polizia bat, hau da, aurpegi estalita daraman polizia bat, berrian antzeko irudia, baina instant gutxi batzuk lehenago hartua, bizkarrean eskuak eskuburdinez lotuak ditu Ibai Moreno, bi polizien kalez jantzitako eta aurpegi estalita duten bi poliziaren artean daramate eta gibelean Iker Moreno anaia dago, eskuak zabalik, baina zer da hau galdetzen ariko balitz bezala. Horre argazki oina laguntza eskatu eta atxilotu. Badakizue, Iker Moreno duela 4 urte atxilotu zutela, torturatu zutela eta epailearen aitzinean aztnugal hitza jarri zuela, hau da laguntza aldrebes izkiriaturik, hortik berriaren argazki oina badakizue torturaren aurka mural bat egin eta Guardia Zibila iraintzea egotzita 8 pertsona atxilotu zituztela atzo Iruñerrian, zitazioa emanda aski utzi dituzte, torturaren aurkako aznugal kanpainaren erantzuna izan dela dirazi du Iker Morenok eta nabarmentzekoa da, Iker Morenoren aita Txelui, bere ama Julia Ibañez eta Ibai anaia atxilotu zituztela operazio horretan. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean atentzio eman digutenak honako hauek.
fiskaltzak, berriak dio fiskaltzak 19 urte arteko zigorra eskatu duela 3 abokatuentzat, garan ikusi duguna. Jaramillok esan duela Kolonbian bakea ez dela soilik Farken gerrillak armak ustea, hori baino gehiago behar dela, Diario de Notiziasen bestelako gaiak, konparaziora Zabaletak eskatu duela osasunaren zergak aztertu zituen auditore ohi bat, auzipetzea eskatu duela, azkenik Diario Navarran irakurri duguna, San Juan ospitaleak 41 milioi euroko inbertsioak egin dituela bere azpiegiturak zahar berritzeko. Honaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 14 eguneko argazkiaren ordua. Gaur horren egilea, Jon Alonso jauna. Egunon Jon, eta nahi duzunean aurrera. Egunon, berriak atzo edizio digitalean abenduan senaturako hautagaitza osatu zuten Bernal, Lujan eta Zamoraren argazki bat eskaini zigun. Badirudi geroa bai preslego kela orain, hauteskundiak errepikatuko balira, aldaketen aldeko indarren arteko hautagaitza bateratu batean parte hartzeko. Oso esanguratsua da, geroa bai izan zelako hain zuzen, abenduko hauteskundeetan hautagaitza bateratuaren aukera baztertu zuen lehena. Politikan 2+2 ez direla beti 4 argudioarekin. Orain beste aritmetika batzuk lagun, nonbait prest daude gauzak aldatu direlako abendutik. Jakina, gauzak aldatu dira. Orduan, ez zuten uste 30.000 boto baino ez zituztela aterako. Honela, politikaren aldi itxusietako bat, autokritika falta erabatekoa, erakutsi digute. Hauteskundeak errepikatuko ote diren, oraindik ez dakigu da. Hala balitz, pozik hartuko genuke kandidatura bateratu hori, pozik, ze pres baikinateke abenduan erakutsi ziguten politikaren beste alde itxusietako bat, sektakeria eta eskutzabaltasun falta alegia ahazteko. Izan egun hona eta aurrengo arte. Ongibili bai, gaur 8 arte Jon, guk aurrera segituko dugu, Metropoli Foraleko karriketan zehar paseoan, eta Jonek esan bezala, egun ona, eukitzearen bila ere abiatuko gara. Jarraian gurean, eguneko albiste agendaren txanda, beti bezala hori besapean dakar, Mikel Bujanda lankideak. Egunon, Mikel? Kaso. Nondik zabalduko du agenda hori? Bueno, euna gaur ere interesgarri datorkigu. Bai, ba. Atzo ordu honetan ez genekin, baina ja gertatzen aizeren eta mugimendua handik minutu gutxitara etorri zitiren burlatatik eta informazioak. Bederatziak eta 20 aldera eta 22 aldera egin genion elkarrizketa zuzenean Iker Moren hori. Horregatik gertatzen da, agenda noski alde zaurretik antolatuta eta dauden gertaerak dira, baina gero ustekabekoak oietxek izaten dira, notizi nagusi noski, eta atzokoak hortxe gertatu ziren. Gaur horretatik, atzo gertatuetatik jira bat gehiago, eta hain zuzen burlatan eta atxilotuak, behineko atxiloketa pairatu zuten persona horiek eta aiskideak laguntza, atzeko zaurrera idazten den laguntza horretan da torturen salaketa egin dutenak, oain salatu behar dutena, torturen salaketa egitegatik pairatu duten atxiloketa, eta hoi zer den, hemen galdera bat gelditu da irean, eta hortaz, badakizu, torturen salaketa konkretu horretan etzen aipatzen Guardia Zibila, zergatik sentitu dira aipatuak eta aludituak. Horma irudi horretan, tortura hitz agertzen da, marra gorri batekin besterik ez. Claro, eta orduan aludituak sentitu baldin badira, horrek esateko modu bat eta esplikazio bat, bai jakinen dute. Eta laguntza hitza atzeko zaurrera jarrita, akaso hor,
beharko da ere, euskaltzainen baten testigantza kualifikatibo, igual pentsatzen dute hor iraina egon litekela. Baina are gehiago, akaso deklaratzera deitu beharko lituzkete, edo ikusita zer nolako joerak dituzten, deklaratzera deitu ez atxilotu beharko lituzkete, bastakit Human Rights Watch elkarteko kideak, edo nazio batuetako torturarako errelatorea, edo beste hainbat talde nazioartean salatu dutenak Espainian tortura ohikoa dela eta sistematikoa dela, ezta? Bueno, hori, eta gero bestea da, pues, ez ote den izan, bueno, hain zuzen, ilegala atzo egindakoa. Epailaren agindurik ez alda behar honetarako. Egin dutena izan da, Guardia Zibilak salaketa, eta salaketa horretan oinarriturik zuzenean atxiloketak Espainiako poliziak, ezta? Ja. Bueno, eta hori podere abuso bate ez dote den edo zer den hori beste batzuk esan beharko lukete. Bueno, eta honekin lortzen dena, hori da nik ere uste dut bistatik aldu behar ez dena, hain zuzen torturen salaketa egin beharra, eta salaketa horri amplifikazio eman beharra. Eta, bueno, gaur gutxian toki bat baino gehiagotan agertu dira antzeko muralak, burlatan egindakoren antzekoak hain zuzen tortura salatuz. Beraz, bueno, gai hori gaurko egunak karriko digun interes informatiboetako bat, bestelakoak ere badira, bat asteazkena denezkero, gobernu bilera eta beti horren egon behar da. Gaurko honetan gainera, gero gobernuko kide batek, ogasun kontselariak Mikel Aranburuk bisita egin behar du. Eskiroz kalean hortxe baitauzka ogasunak bulego batzuk, zertarako eta aurrez aurre errentaren gaineko aitorpenak edo adirazpenak egin ahal izateko. Eredu emanez, edo, bueno, bentsate eta kanpaina abiatua dela aditzera emanez. Parlamentuan dagoeneko despeditu dute, agurtu dute, baina oraindikan bere eginkizunetan jarraitzen du. Elio Robledaz ari gara, kontuen ganberako buru aurreko batean laudorioak eta egin da despeditu zuten, baina oraindik berria ez denez, esan dugu presidente berria, ez denez egin karguaren jabe, hilaren 29 edo 30 kerrezpanago jarri dute ja arduradun berriaren kargu jabetzea. Eta gaur hortaz udaletako diru egoeraz egindako informen berri oso sorta luze bada. Dozena bat bai gutxienik, eta hoien berri eman behar du Elio Robledak gaur parlamentuan. Gaurko hau bai pentsaliteke bere azken agerraldia izanen dela. Zer gehiago, hemen Iruñan mintzagai ditugunetan aurreskoletan izen ematean nola joan den da euren ikuspundua agertu nahi dute. Alde batetik Maider Beloki zinegotziak, bestaletik Iruñeko euskal gintzakoak hauek ibili dira hortatean eta konprometituta bultzada emanez, animatuz gurasoak, euren seme alabendako euskarazko eredua aukera dezaten eta euren poza adirazteko ein handi batean helburu lortua baitago. Betire gero ikusi dugu arratsalderako familia afektatuetako batzuk ere nahi dutela agertu eta euren ikuspundu eman, ez dakite zei modutan da zein eratan afektatuak diren, baina bueno, horre ere aditu beharko da. Iruñeko gai gehiago, Armando Cuenca ekologia eta mugikortasunaren ardura du, eta hortxe ibili dira azterketa bat egiten posible bideragarri ote den, hemen Iruñan eta alako energia berrigarri eta energia garbien komerzializadora bat antolatzeko eta egiteko. Udal erakunde bat eta hori nola diren, merkatu librean bai gaude eta erakunde publiko batek alakorik egin ote dezaken edo azterketa bat bideragarritasun estudio bat egin dute, horren emaitza ezagutuko dugu. Bestelako informazio batzuk ere, handik eta mendik datozenak, Urdazubin keju dabiltza, mugako pasabideetako bat itxi egin dutelako. Ez dakit nork, jendarmeak izan diren edo, baina hortxe bai komertxori eta bai turismoari kalte egiten diola. Bueno, Lapurdirekin da muga, baina ontsak horatzen ari gara, Nafarroren, bi aldetakoak denak bat mugarik ez dagoela, eta hain zuzen, Urdazubitik... Separatismorik ez, Nafarroren eguneko aste honetako leloa edo goiburua, ez da? Ez du separatismorik nahi, baina hemen baten batek bai, bentsat edo, eta momentuz komertzianteak eta dira, hor bentetako arduradunak eta horiek kalte egiten diela,
pasabidetako bat itxia dago. Badira, bentapatxi eta bentapillo eta lako hainbat dituzte, ez da? Badira, sekulako bentapuskak. Eta izabatik berriz bestelakoa, elurraren kanpaina ja amaituta eta horri buruz gauza nola joan diren. Elurra ere ze gauza kapritxosua, neguaren hasieran tantarik ere ez, eta gero berriz urtarrilan zerbait, otsailan egindakoaz temporada luze joan da, oin gutxir arte, ibili dira hor elurretan, joan den egunean ja egin zuten hor zeremonia txiki bat, eta gauza polita da hori. Negu garaian elur eskiatzaileak, eta gero txanda ja makila hartzaileei. Hartzaileak oain edo mendi gutxira hasiko dira, ja mendietara eta igotzen, berez maiatzaren hasiera izaten da, maiatzeko Santa Cruz egunarekin eta. Baina, hoxe, eta izaban izatekoa da gaur Ruben Goñi kiroletako arduraduna. Eta, holakoak dauzkagu, hemen beste, pare bat, kontu aipatuko ditugu, intereseko bestelakoak ere badirelakoan, gaurko arratserako proposamenak bisitan etorri behar zaizkigu, Kataluniako, Zerdeñako eta Kurdistango bersolariak, improvisadoreak nola egiten dute. Improvisatu bat-batean, jendaurrean, bersolarien modura, bakoitzak bere moduak eta dauzka, eta hortaz horixe gaurko arratse honetan saioa. Zazpietan eta kafe zentralean. Zentral kafe antzokian. Zentral kafe antzokian, Merkatu Zarrian. Hori da. Denok etan ditzeko moduan, zazpietan. Hemendik, Julio Soto eta Miren Amuriza dira, itzultzaile lanetan, ditu dugunez, Irati Mojulo. Eta nola izanen da, bapateko itzulpena la konsekutiboa. Arraz garaiek. Aldi berekoa, ez, bapateko ez, aldi berekoa. Nola zen ez? Aldi berekoa eta konsekutiboa, horrengoan aipatu zen ditun, eta gero lagun itzultzaile batek esan zion, aldi berekoa dela, izketan ari den pertsonak etenik egiten ez duelarik itzulpena egin dadin, eta aldiz kontsekutiboa dela, ongi ulertu banuen eta gogoan ongi hartu banuen behintzat, etena egiten duenean itzultzaileak egin zan bere lana, eta gero berriro ekiten dio esaldiari. Esaldi bat, edo bi, edo parafo bat, edo... Hala ulertu nuen behintzat. Hori. Seguro gure itzultzaile laguna, guardiako itzultzailea, entzuten ari dela, beraz, gaizki esan badugu, bidal dezala WhatsAppa eta... Beste eginkizunik ez balu. Ustut beste eginkizunen bat edo beste baduela gainera. Baliteke. Eta hori alde batetik, eta gero bestetik, baketik fundazioak proposatutako antzerki forum bat da, interpelazio bada, eta ikzer, eta Liskarren konponbiderako proposamena, kultura, hezkuntzaren bitartez, antzerki moduan emanik, eta bakeari eta bizikidetzari eskainitako jardunaldietan azkena. Runtongi. Zazpitarietan eta planetarioan. Estimatu dago, Mikel, guk jarraian zerbitzu publikoko informazionea aireratuko dugu, horren ondotik zer, bada metropoli foral gehiago, parlamentarien solasaldiarekin. Egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Gaur asteazkenarekin, elikaduraren eta osasunaren inguruko zikluari ekinen diote Zibiboxen hitzaldia, pisua era osasuntsuan galtzeko dieta izanen dute ardatz, beti ere dieta osasungarria izan da, hitzordu arratsaldeko 7 izanen da Zabalguneko Zibibox aretoan. Kondestabeleko Zibibox aretoan, dantza antzerki performance bat eginen dute gaur, jardunaldi literarioetan. Xaki Olaizolak zuzenduko du, arratsaldeko 7 izanen da Musutruk. Eta bihar ostegunarekin lehenengo gastronomia topaketa transozeanikoak. Ostegunean arratsaldeko 7 frijitu lehiaketa egonen da, kafe zentralen sarrera, doan larun batean aldiz, Aldezarreko tabernetan dastatu ahalko dira frijituak. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina.
Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota hostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Zubiri, Eugi, Iragi, Olloki, Larrasoaina, Iruñetik oso hurbil, Esteribari-Barra, Paregabeko bazterrak, paisaia zoragarriak, herri arkitektura, Santiago bidea, egun pasa ederra, zatoz eta ezagutu. Esteribarko udala. Lehen gastronomia topaketa transozeanikoa, Iruñean, Hondarribi, Bayona, Brasil, Kolombia eta Iruñeko zukaldariekin. Ostegunean, frigituen lehiaketa, Zentral Kafean, arratsaldeko 7:00, sarrera librea. Eta larun batean, daztatzeko aukera Alde Zaharreko tabernetan. Zure zain gaude, Iruñeko udala. Apirilaren 27an asteazkenarekin arratsaldeko 8 eta Nafarroko Antzerki Eskolan lehenengo mailako bertso saioa. Xavier Paya, Julio Soto, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio. Gehi jartzailea Ainhoa Aranburu. Sarrerak 7:00 aitzinera banatuko dira, Nafarroko Antzerki Eskolako lehiatilan. Iruñeko hizkuntza eskolak eta euskera saiak antolaturik. Metrópoli forala. Bederatzi-terdiak puntuan, gurean Metropoli Forala saioan parlamentarien solasaldiaren tenorea. Hau da, beste modu batean esan da, parlamentua hitzaren tenplua bada, jarraian gure estudio nagusi hau, elearen baseliza bihurtuko dugu, gurean baititugu da, gure solasaldiko parlamentariak. Gero abaiko, Jokin Kastiella, egunon. Egunon, Juan Cruz. Gabiltza. Ba, ongi, esan beharko. Dotore ikusten zaitut, beti bezala. Alkandora, zer dira, atetxoak ez? Atetxoak edo. Pelikanoak. Ornitologian ezkara ditu. Bistan geratu dela, bai, pelikanoak dira zalantzaiz. Txoritxoak. Bai, hori da, txoriak, finean txoriak. Derragon horrela egaztiak. Irakaslea sartu behartzen. Baina, bueno, zientzietakoa ez, Zientzietakoa edo... EH Bilduko Bakartxo Ruiz, egunon. Egunon. Atzo berandur arte, Arnaldo Tegi ikusten, Azlimarran, eta baten. Arnaldo eta Madalen iriarte. Eta Maialen iriarte, bai. Bai, gustora gainera. Gehiago, gutxiago gustatu zitzaizun, Jordi Eboleren igandeko elkarrezketa baino. Atzokoa askoz ere gehiago gustatu hitzaidan, bai, ez dakit, igual euskeraz egin izanak, nire ustez baliorantzia ematen dio, nik uste dute Arnaldo bera ere lasaiago zegoela eta elkarrizketa ere anitzagoa, galdera anitzagokoa izan zen. Gehiago ukitu zituztela, ledi. Bai, gustora. Arruntongi. Podemos alduguko Ainhoa Aznarez, egunon. Egunon. Eta zuentzako ostiralean egun handia, Pablo Iglesias baitator. Bai, lehengo aldiz Pablo Iglesias engu dugu hemen Nafarroan, bai, baina Pablo Etxenike etorria da, ez, Nafarrora, eta gurekin askotan egon da, baina Pablo Iglesias ez, eta bueno, hortan gabiltza bizkat antolatzen, ostiraleko jardueraldia, bai, barne lan saioa izango dugu, baita ere gero publikoa unibertsitate publikoan. Nafarroko unibertsitate publikoan eginen duzu ekitaldia. Bai, atxaldian, bai. Zerrutan? 7 aldera, oraindikan ez dakigu dena, Ordutegiak eta hori guztia, bueno, bakoitza bere agenda dauka, bai, hor gabiltza. Ederki, izquierda-ezkerrako Joseba Ezeolaza. Egunon. Ez dator garzon, ez? Nik dakidala behintzat. Bueno, orduan esanen dugu, beti bezain dotore etorri zarela. Hori da, piko dun jertxe horrekin. Esker. Ziri pixka sartuko dugu. Piko dun jertxe horiek, ez zituen modan jarri Arnaldo Tegi. Bai. Oso Arnaldoren azen. Amerikana kabizetarekin nik ere jaltzi nuen askotan eta beti esaten zidaten. Jode, Arnaldo Tegiren estetika eramaten duzu ere. Aurrekoan niri atzeko zerbait gertatu zitzaidan. Erosi dut kaputxari gabeko plumas harin xamar bat,
eta oso pozik iritsi nintzen etxera, urrin bat, eta esan zioten, Kontxo, Arnaldo... Egia da. Estetika kontuan, bai, apurtzele bat zen. Bai, aitzindari izan zen. Bueno, tira, serioago, askoz serioago jarriko gara, izan ere, aipatu behar dugun lehendabiziko kontua da, torturaren aurka mural bat egiteagatik, Guardia Zibila iraintzea egotzita, 8 pertsona atxilotu zituztela atzo Iruñerrian, zitazioa emanda aske utzi dituzte. Atxilotuen artean sortuko eledun Txelui Moreno, Julia Ibañez eta Ibai Moreno daude, urren ez urren Iker Morenoren aita, ama eta anaia txikia, hau da, aita bat, ama bat eta haien semea atxilotu egin dituzte, beste semea torturatu dutela salatzeagatik. Jokin, Usue Barkosek esan du kezkaz ikusten dituela atxiloketok, ez dagoelako argi salaketaren eta irainaren arteko muga marragorria non demontre dagoen, zuk zer diozu? Usue Barkosek horrela ikusten dut, nik uste dut gainontzekoek ere berdintxo ikusten dugula, ez? Norarte ikusi beharko ditugu horrelako ekintza eta egin aurregabeak deitu edo zantzugabeak agian, tortura eta marra bat dioen mural batek ezakin non esan ikus daitekeen bertan Guardia Zibilari iraina, edo poliziari iraina, edo... Orduan, gogorra erazten du iraganeko ekintza polizial hoiei edo, jakin beharra garaiak aldatu omen direla eta gutxienez gaur egun horrelako gauzako haindik ikustea ez dela batere onuragarria ez gizarte batentzako, oraindik konpontzen ari den gizarte batentzako, baina neski ez da ona ez demokraziarentzako, ez askatasunarentzako, ez ezerrentzako, oraindik poliziak nahi duena egitea gainera, epaien esan dezakegu konplizitate horrekin edo. Eta gainera gaiak berak, torturaren gaiak berak, erakusten dugu nola ere Europatik oraindik lekzioak ematen ari dizkioten Espainiari esanez, Amnistia Internacional bezalako erakundetatik Espainiak ez dituela betetzen arauak. Orduan nire ustez larria da. Bakartxo, Txelui Morenok Jokinek bezala nabarmendu zuen horma irudi horretan tortura hitza eta marra gorri bat besterik ez dagoela eta handik ondorioztatu zuen Espainiako estatuan egun tortura salatzea delitua dela. Antza, tortura egitea, tortura aplikatzea ez da delitu edo behintzat, Europatik ere, Jokinek zioen bezala, Europatik ere hainbat kondena esarri zaizkio Espainiar estatuari, hain zuzen, tortura salaketa horiek ez ikertzeagatik, eta Espainian batzuk jarritzen dute esaten, Espainian ez dela torturatu. Antza, torturatzea ez da delitu, baina tortura salaketa egitea antza bai, kafkianoa da. Txeluik berak atzo esaten zuen, eskusatio non petita, akusatio manifesta. Guardia Zibila aluditua sentitu bada, stop tortura edo adierazten nahi duen mural batekin, horrek adierazten duen argita garbi da, benetan tortura egon badagoela, edo egon dela, orain dela oso gutxira arte. Gaur Fernande Diazen adierazpenak irakurri ditudanean, injuriarentzako, kalumniarentzako, impunidade espaziorik ezin dela egon, esaten duenean, hori ja iruditu zait, pastelaren ginda. Osea, tortura albidetu duten mekanismoak martxan daudenean oraindik. Inkomunikazio aldiak, kamararik ez izatea, atxilo eguneetan, hori guztia, impunitate espazio hori guztia indarrean dagoen bitartean. Esatea, injuriarentzeko espazio horiek ezin direla onartu, benetan horrek guztiak adierazten du Espainiar estatuaren kalitate demokratikoa nolakoa den. Beste adar batetik edo besteari batetik helduko diogu Matazari, Ainoa, Burratako alkatea Txeman Nobal ere deklaratzera deitu dute horma irudia udal eraikin batean egin dutelako, beraz dute atxilotu, deklaratzera deitu dute. Gehitzen aldugu beste zerbait, esan behar nizun zer iruditzen zaizuen Txeman Nobal deklaratzera deitzea, baina horretaz gain, esan nahi nizun, hori ere egin zezaketen, ez da? Jendea deklaratzera deitu, zitazio helarazi etxera, eta ez egin parafernalia honekin guziarekin, kaputxaz estaliriko, kalez jantzitako poliziekin, eta halako atxiloketa, o telediariora begira, edo albiste mankizunetara begira, egindako operazio bat. Bueno, berriz ere, barne ministeritzak egiten duen, antzerki eskenatokia izan zen atzo, ez? Niretzat ere gehiaikire bat izan zen, eta batez ere, ia 7 orduz edo 8 orduz izan zituztelako, iaia familia oso bat epaiaren zain
epaia etorri zedin eta deklarazioak egiteko, eta hori gehikeri bada. Eta gero, alkateak ez du berak bakarrik erabaki hori hartzen, bezik eta osoko bilkurak erabaki hori hartzen du, ez? Niri berdin zaten diat, ez? Parlamentuko presidenteak ere bere erabakiak hartzen ditu, ez, mailak hartzen ditu erabakiak eta erabaki horiek aurrera eman behar dira. Nik atzo alkatearekin 2 aldiz hitz egin nuen, lehenengoa oraindik deklarazioak egin gabe itxagoten zegoenean, eta gero deklarazioak egin eta ondoren. Lasai zegoen, baina berarentzat ere lekuz eta denboraz kanpoko ekintzak zirela esan zidan. Nik ere delegaziora deitu nuen, Espainiako gobernuaren horzen, eta delegatuak ez zidan telefono hartu, ze nik nahi izan nuen, informazioa jaso, eta ja detenituak eta zer nolako ibilbidea izango zuten, noiz arte egongo ziren detenituak, eta baita ere alkatearen egoera, baina ez nuen inolako erantzunik jaso. Oda, beste behin ere, Espainiako gobernuaren ordezkaria, Carmen Alba Andereak bizkarra eman dio Nafarroako parlamentuari. Esan nahi dut, ez da lehendabiziko aldia horrelako zerbait egiten duela, deklaratzera hainbat alditan gonbidatu duzu edo eskatu duzu azalpenak emateko parlamentuaren aitzinean, eta beti uko egin izan dio, ez da? Bai, beti berak esaten duena da, bera kongresu aurrean edo senatu aurrean egin behar dituela horrelako azalpenak eta adierazpenak, eta, betikoa da. Baina, behar bada, ez baldin bada euskagu, berriz ere elekzioak edo, berarekin elkarrizketa bat izan, eta horren ondorioz gero ere, adierazpen batzuk egitea behar bada ondo etorriko litzaiguke, ez? Behintzat ara jun, eskatu behar ditugun informazio guztiak, parlamentuak dituen informazio guztiak, eta gero, publikoak ere egingo ditugu. Gogorak hartzen etortzen ari zitzaidan, Joseba, Carmen Alba Andereak baduela marka deigarri bat, eta da, Nafarroan beste inon, baino isun gehiago ezarri dituela, ustez debekatuta edo legearen aurkakoak ziren elkarretaratzeak zirela kausa. Horrek nolabait, zenbaki absolutuetan, ez proportzionalki, esan edot, Nafarroako Foru Erkidegoa txikia baita, 600.000 bestalde besterik ez du, baina paraziora Madrilgo erkidego autonomoa, baino isun gehiago jarri dituzte hemen. Honek, nolabait ere agerian uzten du, salbuespenezko egoera bat bizi dugula bazterrotan, tamalez. Ni uste dut, Carmen Albak gainera bere oposizio politiko partikularra egiten duela bere arduratik, ez da, ni hori ere kritikagarria iruditzen. Ez bakarrik Nafarroako parlamentura ez joatea, hori ere ikaragarrizko, ez dakit, politikaren inguruan arduragabekeri bat da. Bestetik, 17 elegiten kontrako aldeko joa eta aldeko papera ere izatea ikaragarria da, eta kasu honetan isunak jartzea ere sekulako arduragabekeria da, ez? Gaira bueltatuz nik uste dut gaia surrealista da, ez? Esan duzuten bezala, irudikapenean eta sakonean gaizki, ez? Zuek esaten aputatua nuen, ez? Deliturik balego, delitu administratibo bat da, uste dut, ez? Orduan, zertarako atxiloketak egin, zertarako horrelako irudikapena egin, ez? Ez dakit, gehiagikeri bat da. Eta bakartxo esan duen bezala, gaia oso mingarria da, zazpitan Europar instituzioetan salatu egin dute Espainiak ez duela noritere ikertu torturaren inguruko salaketak, ez? Eta nik uste dut hortan sekulako lanak dituela Espainiako gobernuak eta impunitate, impunitate espazio horiekin amaitzeko, ez? Beste plano batean eta beste eremu batean ere oroitu egin behar da, gaur arratsaldean Burlatako ezoiko pleno bat konbokatu izan dela, hau salatzeko, Moreno familia eta beste 8 atxiloketaren egoera salatzeko, eta baita ere errepublikar ikurrina jartzearen aurrean
Albak ere elegitea egin duelako, ez? Orduan, bueno, egoera guzti hori hartuz, bata bi plano ezberdinetan, ez? Baina, bueno, egoera guzti hori ikusita, ikusten da Albak bere oposizio partikularra egiten ari duela, ez bakarrik Nafarroko parlamentuari, baizik eta ere kasu honetan Burlatako udaletxeari, ez? Eta orduan udal askori, udal askori. Kasu honetan, Burlatakoan kokatu. Iruñekoari, en fin, adibidez. Atarrabi, altxasu, baina kasu honetan, udalon konkretu honi. Orduan, ikaragarri eruditzen zait horrelako delegazioaren papera ikusita. Ez, nik Albarekin asizareten ez, hombre, nik uste dute frankismoko gobernadore zibilaren papera bete-betean egiten duela. Eta badela garaia benetan, osea, nik ja funtzioetan dagoen neurrian. Aurretik ere, merez izan du askotan, dimisio, exigentzia garbi bat egiteko. Osea, emakume honek benetan hobe izango luke, bazakite, banderillero ikastaro bate egitea joatea, benetan egiten duena egitea baino, alako montajeak, alako bizikidetzan, benetan eragina daukaten kontuak dira, alako montajeak, albidetzea, segeroaz gaitezke, galdetzea, alako operatibo kea saltzeko, alako operatibo batek, incluso zenbat, zelburu bete dezakeen, helburu politikoak dira argita garbi, inongo epailerik etzuelako agindu inolako operaziorik, bere erabakia eta poliziaren bidez gauzatua da, eta gero, bueno, plantea dezakegu incluso, osea, zenbat kostatzen zaigu alako operatibo bat ezertarako balioz duena. Eta nik uste dut hor, Ni alakoetan gustatzen zait gogora ekartzea Nafarroko parlamentuan dauden parlamentariak, ordezkariak Nafarrek hautatzen dituztela, Burlatako udaletxean dauden ordezkariak, zinegotziak Burlatarrek hautatzen dituztela, eta aldiz, Espainiako gobernuaren ordezkaria, Espainiako gobernuak izendatzen du, eta Nafarroan Alderdi Popularrak duen indarra du, beraz, uste du gainera, oinarri demokratikoaren aldetik ere, oinarri edo oreka zaileko pertsonaia dela. Bueno, gaia aldatuko dugu, jardunean dago Carmen Alba Espainiako gobernuaren ordezkaria, izan ere luzatzen ari da Espainiako gobernu berria, osatzeko prozesua, atzera begirako zenbaketa amaitzen ari da, eta Ainhoa, konparaziora, Podemoseko militanteek ezezkoa eman diote Ciudadanosekin eta PSOErekin batera gobernu osatzeko aukerari, ez da? Bai, bueno, beti bezala guk dauzkagu gure denborak eta denbora horietan sartzen da, bueno, militantei eta zentzuan gauden guztioi galdeketa bat egitea. Galdeketa egin zen eta 150.000 pertsonek esan zioten, esan genuen ezetza horrelako, bueno, koalizio bati. Ez da berria, ze, bueno, PSOEk eta Ciudadanosek egin zuten lehenengo bilera horietan eta egin zuten gero dokumentu horretan, genekien 130 ez zutela gobernu bateratzen, eta genekien horren ibilbidea. Saiatu dira Podemos ere hortan sartzen, baina aurretik esan genuen, eta gainera nik uste dut hauteskunde gaua hartan ere ez, abenduaren 20an, Ciudadanosekin eta PP-rekin ez gindoazela inora ere ez? Ciudadanos aurretik gainera argi geratu zen kanpaina zer nolako politika egiten zituen, Katalunian ere zer nolako politikak egiten ditue eta berarekin ez gindoazela inora ere. Hortaz, bueno, ibilbidea motza izan da, oraindik ere astebeteko epea daukagu beste gobernu bat eratzeko, posiblea da, badago beste... Eta uste duzu, azken orduko akordiorik lortuko dela? Bueno, nik uste gure Madrilen dauzkagun diputatuek eta hortan dabiltzala buru belarri beste alternatiba bat emateko. Ikusiko dugu, bueno, epe honetan zer gertatzen den. Eta ostiralean izango dugun bileran ere pixka bat behar bada zerbait gehiago azalduko digute bi Pablok. Valentziar erara sortu nahi dute gobernua batzuek, besteak beste, izquierda ezkerrakoek edo herri batasunakoek, enegarren ez bete kontu bera, unidad popularrekoek, beste aukera bat da, koalizio handia azkenean gauzatzea, batek daki ze formularekin, akaso Rajoy ez izan da presidentea, beste presidente bate hautatuz, baina horre PSOEren eta PPren arteko akordioa gauzatuz
Zuri zeri dutzen zaizu, zeri gertatuko da, Joseba? Bueno, ez dakit zer gertatuko den, baina nire desioa bentsat argiteko dut. Ezkertiarron arteko batasunak ematen du gobernua eratzeko, eta hori izan da Alberto Garzonek eta orain batera Unidad Popularrekoek defendatu duguna, ez? Horre, Nafarroan badoko eskarmenturik, ez da? PSOErekin kontatzeari dagokionez horrelako eta bai, baina, bueno, matematikak ere, aritmetikak Bai, gertatu direla hemen, ez da Bai, badakigu, baina guk ezkertiarron arteko batasun hori ematen duenez, zenbakien aldetik ematen duenez, horren aldeko apustua egiten dugu. Ni ustut, estrategia eta taktikaren momentua ez dela, ideien eta politika... Zitzein horrela, ebolek ez baitu lertuko. Aurrekoan, Arnaldo Tegiri egin zion elkarrizketan estrategiaz eta taktikaz esaten zuen. Eta ez zuen ongi ulertu, oso tipo azkarra iruditzen zaite, harritu ninduen horren berri ez eukitzea. Bueno, estrategia eta taktikaren momentua ez da, baizik eta politika eta ideien momentua da. Horregatik PSOEk eta Ciudadanosen arteko hori, akordio hori ez dauka zentzurik, ez? Zenbakiak ez baldin badu ematen, zertarako egin. Eta bestetik, Ciudadanos inoiz honelako egoera sozial ikaragarri baten inguruan ezin da inoiz ere, aterabide ona, ez? Beraiek liberalak direlako, lan erreformaren alde egon direlako, Lomzeren alde egon direlako, beraz, beraiek Ciudadanos inoiz egoera kaskar honen inguruan eta aurrean ezin dira inoiz aterabide izan. Beraz, eratortzen alduguna da, nahiko hipotesi posiblea, gauzagarria dela, ekainaren 26an, Madrilgo Diputatuen Kongresura begirako hauteskunde horiek errepikatzea Jokin, eta hipotesi horren aitzinean geroa baik dio ateak zabaltzen dizkiela koalizioan joateari. Bai, horixe da. Uste dugu oraingo honetan eta jakinda ere abenduaren 20ko emaitzak nolakoak izan ziren eta Nafarroan eman den aldaketa ere traslada dezakegun edo bost eserlekuko beste panorama horretara, zentzugunena iruditzen zaigu, edo gutxienez arrakastatsuagoa iruditzen zaigu, hemen gobernu mailan edo parlamentu mailan eman den aldaketa ere Madrilera gure alor txiki horretan edo bost eserlekuko alor txiki horretara eramateko aukerarik onena koalizio handi hori dela. Bi gehi bi ez dira lau, esaten zen, azkenean huts biribia izan zen. Eta horrentxe bertan nire hitzak guain dela hilabete batzutako nire hitzak jaten ari dituz, mentxe bertan mikrofon benetan esan duen bairen ADN-a eta batzela bakarka aurkeztea, baina akatsak ere onartu behar dira. Bakartxo Ruiz, nola dakusazue, koalizio osatzeko aukera hori? Bueno, nik gogoratu nahi dut, Jokinek momentu horretan esaten zuenaren kontrara, guk aurreko hauteskundeetarako gure disposizio osoa eta gure helburua bazen, eta bintzat gure jarrera eta gure proposamena izan zen, bai senatura, bai kongresura, elkarrekin joatea, beste batzuk izan ziren, geroa bai, batzarre behintzat, eta izkerda-eskerra, jarraian eta segituan zeskoa bota zutenak. Guk momentu horretan... Aurrekusten zenutelako zer gertatzen altzen? Gaiztoa jarriko nahi zurekin ere. Bueno, baina, baina ez da taktika soila. Ez da taktika soila. Osa, nik uste dute badaukala zentzua, eta horrein ere planteamendu berbera egiten dugu. Demostratzen ari garena da, Nafarroan, benetako aldaketa bat egiteko badagoela indar korrelazio nahikorik, Estaduan tamales, asko ere zailagoa da, beti ere, eta Juan Cruzek orain ongi esaten zuen bezala, tamales, izatekotan, eta hori alere zail xamar ere, alderdi sozialistarekin kontatu behar delako. Eta alderdi sozialista barnebiltzen duen aldaketa bat, guk estaduaren demokratizazioari begira, hemendik egin dezakegun ekarpenari begira, nahiko zalantzagarria da gutxienean. Baina bai, eta Jokinekin ados nago, Nafarroan benetako aldaketa horrek, jendartearen gandik jasotzen duen, edo jasoko lukeen, gure ustez, bultzada eta babesa, hori, Nafarrotik egin dezakegun ekarpenik onena da. Beraz, aurrekoetan egiten genuen planteamendua, orain egiten dugu. Senaturako eta kongresurako, bietarako, eta ez aurrekoan egin zen bezala, guk planteatzen duguna da, pakete osoa, eta gainera beste modu batean. Koalizio formatuan, eta ez aurrekoan
egin zen moduan, azkenean horrek ere, ez horrek bakarrik, baina horrek ere kriston mugak izan zituelako kanpainara ginkor bat egiteko. Etzen ondo egin senaturako kanpaina hura, etzen ikustu behar zen pedagogia politiko guztia eta soziala egin, eta gauzak ez ziren ondo atera, ze hor, gure naia izan zen, UPN eta PPri bere indarrak mugatu eta geureak aurrera eraman, ez? Gainera ikusita, geroago nolako emaitzak dauzkagun senatuan, PPek daukala gehiengo izugarria, ezta? Hori pixkat apurtu nahi izan genuen Nafarroan. Baina Podemos aldugutik, hautagatza bateratu horretan, zuzendaritzak ez dauka hor hitzik berriz ere, militantziak hitz egin behar du, eta berriz ere... Estatu mailako erabakia da, ez? Baina zorionez, hau ez da PSN, eta ni badakizkiz PSNek zer nolako zuzenbideak dituen bai hemen, eta bai Espainia mailan, Nafarroak erabakitzen duena, Nafarroan geratzen da. Hori bai. Ulertua nuen estatuko konseiluak... Nafarroak erabakitzen baldin badu, hemen hautagaitza bateratura jo behar dugula, hori egingo da, eta erabakitzen baldin badea ezetz, horrela izango da. Bi diputatu lortu zenituztela aintzat hartuz, bakarka bi diputatu lortu zenituztela aintzat hartuz, zer jarrera aurre ikusten duzu, edo nola dakusazuzu? Emaitzak oso onak izan ziren, ez? 92.000 ia botu izan genituen, eta oso emaitza ikaragarik esan ziren, lan asko egin zelako, eta baita ere, ikusten zelako, aurre ikusten zelako, jendarteak nahi genuela aldaketa bat, bai? Eta aldaketa hori, Podemos aldugun eskutik, etor zitekeela, eta hortan gabiltza, baina hautagaitza bateratu hori ez da izanen soilik Nafarroako zuzendaritzaren hitza, baizik eta hemen jaia 5.000 pertsonek parte hartzen dugu. Joseba, izquierda ezkerratik, hasieratik apustu egin zenuten aldu gurekin bai koalizio osatzearen alde, baina geroa bai eta EH Bildu kanpoan utzita, jarrera horri eusten diozue? Bai, nik uste dut batzen gaituena indartu egin behar dugu Nafarroko aldaketa sostengatzeko eta indartzeko, batzen gaituena indartu egin behar dugu Iruñeko udalean egiten ari garen aldaketa bermatzeko, baina aldentzen gaituena ezin da baztertu, ez? Eta Espainia mailan, estatu mailan, bestelako hausnarketak egiten ditugu, bestelako eredua ditugu eta bestelako adibideak eta erlazio politikoak ditugu, ez? Nik uste dut kongresurako koalizio hau ez baldin bada ateratzen, ez da nolait ere ahultzen aldaketa, ez dakit zergatik, beste pasaren abenduan hori ezen gertatutak, kasu honetan ere ez. Bilduren kasuan, bai egia da, abenduan egin zen dutela apostu hau eta gonbidapen hau, baina geroa bairen kasuan bai ikustetu dela taktika eta estrategia nabarmena, ez? Eta niri politikan gauza guzti horiek ez zaizkit gustatzen, ez dut politika eta ideiaren momentua dela, ez da ez estrategia eta taktikaren momentua, ez zergatik orain bai, geroa bai hori ongi ikusten du eta abenduan ez, aldaketa horiek niri ez zaizkit gustatzen esan dudan bezala, ez? Guztiok batzen gaituena indartu behar dugu, baina taktika guzti horietan politizismo horretan ez gara erori behar, ez? Eta aldentzen gaituen orduan estatu mailan harremanetan ez aritzea hori ere izquierda ezkerraren aldetik zer da, taktika edo estrategia, Joseba? Politika eta ideia. Bai, noski, politika eta ideia. Inolako zalantzarik ere. Ez nahi gogoratu nahi dut, ari zarenean, Nafarroan erakusten ari gara, gure arteko desberdintasun guztien gainetik, batzen gaituenari, ematen diogula, babesa, akordio baten bidez. Ni gogoratu nahi dut, abenduaren 20 begira, manifestu bat egin zutela hainbat herritarrek, eta hor, saiatu zirela biltzen, denok batu gintzaken zerbait. Eta guk EH Bildu igual planteatzen da, no? Beste, eta egia da, guk estaduari begira beste planteamendu bat dugu. Guk estadu propio bat erekin nahi dugu, independentista gara, argi eta garbi, baina guk estaduaren demokratizazioa hiruardatzen gainean jartzen dugu. Eta uste dut horietan ados egon gaitezkela. Eskubide sozialak, denontzako eskubide sozialak bermatzeari, nazioen erabakitze eskubidea
aitortzeari, eta bake prozesuan gobernu berri batek, aldaketaren gobernu berri batek izan beharreko implikazioari dagokionez, gatazkaren konponbideari begira. Hoiek dira, gure hiru ardatzak, nik uste dut hoietan adostasun nahikoa egon daitekela elkarrekin zerbait egitea planteatzeko. Eta azkenean izquierda-ezkerrak eta alduguk ezezkoa esanen balute, geroa baik eta EH Bilduk bat egin lezakete? Guk aukera hori ez dugu mai gainean serioski jarri, guk egiten dugun planteamenduak, nire ustez, badauka integraltasun hori, eta Nafarroan daukagun indar korrelazio hori guztia mai gainean jarri eta eraginkortasunez jarri. Nik neuk, eta nire iritzi personala da, batzuek esar nahi dute Nafarroan aldaketa bi bloketan dagoela, alde batetik ezkerrekoak eta bestetik abertzaleok. Ezkerrekoak eta abertzaleok garenok, batzuek defendatzen duzu hori zinezkoa dela, bai, posible da. Ez dut inoiz esan, Ez, baina izquierda ezkerratik... baina ez dut inoiz hori esan, batzuek berezik UPN, baina izquierda ezkerratik ere inoiz tartekantzu, no. Osea, abertzale baldin mazara ezkerrekoa izatea ez inoizkoa da. Bueno, nik uste dute, en fin, hori... Nik behintzat ez du sinisten bloke horietan. Bakartxorekin erabat adoz, nik gero abiren izenean ez dakit zer esan dezakedan honen inguruan, baina bai gure apustua integrala da, osotasunean, eta ala ezin bada, nik utxienez ez dut ikusten hori, estatu mailako alderdiak alde batetik eta abertzaleak beste alde batetik bakarka joatea edo orduan, ezakit zein izan daitekeen horri irten bidea, baina irudikorrena iruditzen zait azkenean barkarkako konkurrentzia izatea edo... Nik uste dut badagoela denbora eta aukerak egon daitezkela bidea urratzen jarraitzeko. Honek esan nahi du alderdi asko beraien gogoetak egin dituztela, ezta? Eta autokritikak, ez? Batean bakarka joan nahi dugu eta bestalde, ondoriak ikusita gero hautagaitza bateratuak ere ondo datozkigu. Niretzat, hemen Nafarroan egiten ari duguna oso lan itzela da, askotan saia, bakartxo dioen bezala, ez da askotan saia, ze desadostasunak ere galanta dira eta potolua dira askotan bez. Baina estatu mailan ere naiz eta hautagaitza bateratu batetik ez baldin bagoaz, Nafarroatik, gero bateratu daitezkean politika asko Nafarroari ere ongi gauzak ondo ateratzeko eta, ditugun eskumeneok eta pixka bat ere garatzeko, ez? Falta zaizkigunak. Podemosek emaitza hobeak lortu ditu, mareak eta horrelako koalizioak egin dituen, gauzatu dituen lekuetan, ez da? Bai, baina horregatik diot, gauzak egiten dira galdetu eta adostu. Galdeketari gabe guk ez egin dezakegu esan, hautagaitza bateratu batekin azalduko garenik. Galdeketa behar dugu, ez? Gero abaiko Jokin Castilla, estimatua dago, ikasi dut pelikono bat zerren besteak beste, sola saldian. Egaztia zan, egaztia. H. Bilduko Bakartxo Ruiz, Arnaldo Tegiren World Tour honetan, urrengo elkarrizketan nork edo non, edo baldakigu. Zuek eskatu, Iruñera gombidatu beharko duzu, Podemos alduguko Ainhoa Aznarez, ez dakit prestatu zuen fan fenomeno honetan Pablo Iglesias entzako pegatinaren bat edo zer. Ostialean etorri eta ikusiko duzue. Bueno, ederki, eta izquierda ezkerrako Joseba Zolaza, estimatu dago oso polita zure jertxea. Jarraian albiste makizun jaburra Euskadi Irratian. Euskadi Irratiko informazio zerbitzuak, albisteak. Egunon guztioi, atentatu jihadistek sortu duten egoerari erantzunez larrialdi egoera beste 2 hilabete luzatzeko proposamena egingo du Frantziako gobernuak. Manuel Valls lehen ministroak jakinarazi duenez. Maiatzaren 26ean bukatuko da berez indarrean dagoen larrialdi egoera eta beste 2 hilabete luzatuz ekainean jokatuko duten Eurokopa eta uztailean hasiko den turra segurtasun bitartekoak gutxituko ez dituen epe honetan sartuko lirateke. Vallsek France Info irratiare esan dio larrialdi egoerak ezin duela iraunkorra izan, baina ekitaldi handien segurtasuna ziurtatu beharra dagoela eta gobernuak hori egin behar duela. Bernard Cazeneuve barne ministroak gaur aurkeztuko du ministro kontseiluan, ondoren estatu kontseilura eta parlamentura gobernuak eramango duen proposamen hau. Cazeneuve ministroak bestalde hitzeman du Frantziako segurtasun indarrako 20 minuturen barruan erantzuteko gai izango direla beste atentatu terrorista bat gertatuz gero plan berezia prest izango du gobernuak, hitzeman du Cazeneuvek eraso jihadista
protestari azkar erantzuteak duen berebiziko garrantziaz ohartuta. Iazko azaroan, 130 hildako eragin zituzten atentatuak gertatu ondoren ezarri zuen gobernuak larrialdi egoera eta bitan luzatu du zenbait erakunderen kritikak sortuz, oinarrizko eskubideak nabarmen gutxitu dituztela esanez. Euskadiren autogobernuari buruzko jardunaldia egiten ari dira Gasteizen Eusko Jaurlaritzak eta Eusko Ikaskuntzak antolatuta. Legebiltzarreko talde guztietako ordezkariek eta lehendakariak hitz egingo dute arratsaldean, eta goizetik berriz Eskozia, Flandria, Suitza eta Bavariatik etorritako ordezkariek hitz egingo dute. Inara Rubio, egunon. Egunon, Eskoziako bigarren erreferendumaren aukera mai gainean ipinite abiatu da autogobernuari buruzko jardunaldia. Andrew Scott, Edinburgoko Unibertsitateko Europar Batasunari buruzko ikerketaren katedradunak 5 urteko epean izan litekeela hori adierazi du Erresuma Batuko hauteskunden emaitzen arabera. Besteak beste, une honetan Flandriako Antwerp Unibertsitateko irakaslea ari da, Flandria eta Belgikako egoera azaltzen, eta goizean zehar Suitza eta Bavariakoak ere ariko dira. Europako lau adibide arratsaldean Euskal Autonomia Erkidegoko autogobernuaren etorkizunari eztabaidatzeari ekin aurretik. Hemen Europako jauregian Josu Erkoreka edo Ana Oregi sailburuak ez ezik, besteak beste PNV-ren Bizkaiburu Batzarreko presidentea Itxaso Atutxa eta EH Bilduko Peio Urizar ari dira jardunaldi hauek jarraitzen. Panamako zerga babeslekuan aurkitutako paperetan Mar Gartzia Bakero Felipe Gonzalezen emaztearen izena agertu dela zabaldu du hainbat komunikabidek. Suitzan zuen kontu bat Panamatik kudeatu zuela dio informazioak, eta hau Espainiako presidente ohiarekin ezkondu aurretik egin zuela. Mossack Fonseca bulegoaren arabera kontua 2004an ireki zuten Nilu ugartean. Mar Gartzia Bakeroren sinadura kontua irekitzeko agirian agerira. Estatu Batuetan, New Yorkeko hauteskunde primarioetan Donald Trump errepublikanoa sendotuta atera da, Hillary Clinton demokrata ere bai, baina ez hainbeste New York. Miguel Reparaz, egunon. Egunon, ez da ez ustekorik izan, Hillary Clintonek eta Donald Trumpek garaipen zabalak lortu dituzte hemen New Yorken, haien aurkarien aurka, baina jokoan ziren ordezkarien banaketari begiratu behar zaio. Donald Trumpen kasuan, botoen 60% ingururekin New Yorkeko ia ordezkari guztiak eskuratu ditu, eta gertuago dauka orain Donald Trumpek presidente gai izateko aukera, baina demokraten artean ordezkariak banatu egingo dituzte. Hillary Clintonek gehienak jasoko ditu, baina banaketa horri esker Bernie Sanders sozialistak bizirik mantenduko ditu presidente gai izateko aukerak. Hori bai, aurretik dituen estatu gehienetan hauteskundeak irabazi beharko ditu horretarako. Errepideetan Orozkon oraindik eragozpenak daude. Bizkaia 2521 errepidean autobus batek eta auto batek ezbeharra izan dute, eta 6 persona arin zauritu dira. Autoak ez dituzte oraindik eraman, eta trafikoa txandaka ematen ari dira, segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera eguraldi nahasia izango dugu gaur, asteazkenean hodei asko izango dugu zeru gainean, eta zaparradak botako ditu ekaitz modura tarteka. Gaur ere haizeak hegoaldetik joko du, eta egunaren erdialdean indartsu, termometroak 20 gradutara iritsiko dira, Kantauri Zurian, atzo baino zertxobait gutxiago, eta barrualdean ere joera bera izango da. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizuna hemen Euskadi Irratian, eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eu satarian. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, orain lizentzia ofizialarekin, beti zuen baimenarekin. Estudio Mediko Navarro medikuntza zientifikoki aurreratuena eta aldi berean gizatasunezko jokabidea. Hori eskaintzen diogu Nafarroako gizarteari. Zerbitzu ugari ditugu: ginekologia, haurdun gelditzeko laguntza, digestio aparatuko espezialitatea, dermatologia, kardiologia, urologia, dietetika eta nutrizioa. Estudio Mediko Navarro 21. mendeko poliklinika bat zure eskura. Isaac Albeniz kalea 7, telefonoa 948421236. estudiomedikonavarro.com. Txikientzako festa eder bat nahi. Zatoz Kilikili jolas parkera. Kilikili, bolak txirrista gaztelu puzgarriak. Aurren urtebetetze meriendak Kilikilin. Helduentzat kafetegi zabala dugu. Kilikili, Marcelo Zelaieta 86, 9 8 8 3 6 3 6 2. Kilikili.
Eta orain, bisita gaitzazu kilikili.net webgunean. Asteazkenero Zabalgune eta Ermitagainako merkatuetan prezio bikainak topatuko dituzu atal guztietan. Bilatu prezio berdeak gure saltokietan. Asteazkenero prezio berdeak Zabalgune eta Ermitagainako merkatuek eskaintzen dituzten kalitatea eta arretarekin. Nafarroako gobernuaren laguntzarekin. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezbekeak ez da bide txarra, gora, neska mutilak. Burlatako Axular Kultura Elkartea, apirilaren 20an asteazkena, los 8000 son más que hielo y piedra, mujer y salud hitzaldia. Pakistanen iparraldean Baltistan dago, munduko 6.000 metrotik gorako mendi gehienak dituen leku magikoa. Islaria, Batistan Fundazioko Txaro Otxandorena, Axular Kultura Elkartea. Mugari gabeko herri baten iragana eta geroa, igandean Baigorrin Nafar guztion hitzordua, igande honetan Nafarroaren eguna, geroa bai. Metrópoli forala. Goizeko 10 eta 8 minutu dira, zuzenean ari gara, Iruñeko irrintzidorretik euskalherriirratia.eus, FM-ko 91.4 Metropoli forala egun gris honetan zeharkatzen jarraituko dugu, bestelako kontuekin 11 bitartean. Iruñeko autobus geltoki zaharrean esate baterako ekonomia solidarioa sustatzeko zentroa zabaldu nahi dute, artista gaztentzako espazioa ere ireki nahiko lukete, geltoki proiektuaz mintzatuko gara Reas elkarteko kide Davi Garnatxorekin eta Iruñeko alkateorde Patri Peralesekin. Irudi bati begira ere jarriko gara, San Marrazkin izeneko afixak iragarriko ditu aurtengo San Ferminak, Mikel Mendibil, Patricia Martiartu, Mikel Santos eta Eneko Uarte sortzaileek egin dute lan hori Bustintxuriko eskola publikoko ikasleen laguntzari esker. Mikel Mendibil irrintzidorrean izanen dugu 10 erdiak aldera gutxi gora bera. Kantu improvisatuaren nazioarteko topaketa gaur zentral aretoan 7 aurrera, horren berri emanen digu Irati Majuelo bertsolariak. Artikoa hausten ari da, erakusketa hori zabaldu dute Sarasate pasealekuan eta xehetasunak Xabier Santamaria zientziazaleak emanen dizkigu. Hauexek eta beste hainbat kontu esan dugun bezalaxe 11 bitartean. Iritzian entartea zabalduko dugu segidan, minutu bateko manifestu entzuteko Asier Azpiliku eta irakaslea kazetaria daukagu Ariaz bestaldean. Asier egunon? Kaixo egunon. Nahi duzunean, aurrera? Demagun espainola naizela. Munduko hiritarra eta hori guztia badakizue, baina espainola. Enaiz aberatsa, baina ongi bizi naiz, eta nire ingurukoak ere ongi bizi daitezen nahi dut. Horregatik, nire kezka nagusiak langabezia eta ustelkeria dira. Eta baita terrorismoa ere. Batez ere, ekintza terroristek Europako hiri handietako jende arrunta jomugan dutenetik. 2004ko martxoaren 11an ulertu nuen gure segurtasun indar gehienek terrorismo islamistari begira jarri behar zituela Espainiak. Areago eta mapatik desagertu zen unetik. Bai, espainola naiz, baina ez tontoa. Garai batean oso kezkaturin nengoen eta erakunde terroristak egiten zituenekin. Baina badira urte batzuk deus ere egiten ez dutela, ezta? Erabat antzirik dut kontu hori, eta naiz eta erabideetan agertzen segitzen duen, ez diot kasurik egiten. Facebooken irakurri dut Nafarroan
8 pertsona atxilotu dituztela, udal batek emandako baimenarekin egun argitan horma irudi bat margotzeagatik. Muralean tortura hitza idatzi zuten, eta horrek Guardia Zibila irentzen duela leporatu diote. Sare sozialetan dabiltzan celebrekeria hoietako bat iruditu zaita albistea, baina pentsatzen jarri naiz. Zenbat diru kostatu zitzaigun 8 eskutiz bidali beharrean 8 pertsona atxilotzeko polizia operazio handi hori egiteak. Espainiak Nafarroan duen ordezkariaren izena bilatu dut Google. Carmen Alba. Eta Espainiako poliziak Nafarroan duen buruarena, Daniel Rodríguez. Dimisioa eman beharko lukete noski, espainol guztion dirua halako txatxukerietan xahutzeagatik. Hasieraz Pelibueta, mila esker eta datorren astera arte estimatua dago, aio. Agur. Metrópoli Forala. Iruñeko autobus geltoki zaharrean, ekonomia solidarioa sustatzeko zentroa, artista gazteentzako espazioa, aisialdiadako tokia zabalduko dute, eta geltoki proiektuaz mintzatuko gara segidan David Garnatxo Reas elkarteko kidearekin, Landar elkarteko kudeatzailearekin, egunon eta ongi etorri. Egunon. Eta gurekin daukagu ere, Iruñeko alkate ordea Patri Perales, egunon zuri ere. Egunon guztioi. Bueno, beste geltoki proiektua sustatzeko sortu zen duela zenbait hilabete pobreziaren aurkako foroa, eta hor dago apur batean jatorria, eta hortik aurrera nola mamitzen ari da geltoki proiektua. Helburu nagusia, David Garnatxo, zein da? Helburu nagusia da, Iruñan, Europako beste hiri askotan bezala, eskaparate bat izatea, dinamizatzeko beste ekonomia soziala. Eta hortikan sortzen diren ekimenei, hiritarrak eta ezagutzeko aukera matea. Hori da helburu nagusia, sumea, eta horren arira, eta probestuta ere udalak irekitasuna bat izan duela, beste gauza batzuk gehitzen joan dira, baina helburu nagusia hori da. Azken buruan, ikustezinak diren errealitate ekonomiko batzuk, balio dutenak ere gizartea aldatzeko, ikustaraztea gure hiri honetan. Eta hainbat eragileren parte hartzea izaten ari da, ezta? Zuek bai, Iruñeko udalak atea zabaldu duzue, besteak beste eraikin hori udalarena delako, ezta? Bai, hau sortu zen foro, martxan jarri genuenean, ustaian erabaki genuen hainbat toki, utzik dauden tokiak, jarri behar genula martzan, eta hortarako parte hartze mekanismoak jarri genitun martzan ere. Beraz, hortan, bat gu garbi genukan toki berezi bat dela, batzutan momentu puntualetan erabilizan da, eta guk kasu hontan egin genuna zen errekuperatzea hor Reas eta hainbat eragilek proposatutako proiektua eta akordio programatikoan generaman proiektu hau, ez? Beraz, sortu zen lan talde bat, ez? Proiektu hau garatzeko, ez? Nik zer azpimarratuko nuke? Bide hau oso aberazgarria izaten ari dela, ez? Nik uste, ez? Udaletzean, ez? Izan da lehendabiziko, ez? Esperientzia, ez? Ereduak edo politika beste modu batez egin behar dela eta erakusten ari da proiektu hontan, ez? Lantalde hontan, ez? Bai, banagoni eta badago Maider Belok, kultura zinegotzia delako, eta, egin dire bilerak, ez? Hilabetero, ez? Eta bilera horietan, ez?
guk bageneukan oso garbi zer izan behar zen, plaza hori izan behar da herritarrendako eta herritarrek erabil dezatela. Eta proiektu bat aurkeztu dute horretarako, baina, guk bai finkatu genuen helburu bat, eta bazen, hemen aipatu den bezala, ekonomia solidaria sustatzeko, kultura, edo alternatibak, eskaintzeko gune berezi hontan, Eta, oso aberazgarria izaten ari da, proiektu, edo bilera horietan, egin dira, hainbat eztabaida, zer egin nahi dugun, zer nola garatu, hasieran esan behar da, eragile oso gutxi, elkarte oso gutxi, elkartzen ginela, hasieran, 4-5, uste dut, eta ikusten ari da, jendea, nola zabaltzen ari den, proiektu berria dagola, horretarako, gure papera izango da errastea, eta hiritarren batera proiektu hau garatzea edo guk baliabideak jartzea. Eta zuk zeuk egin dituzu galderak, ezta? Zer egin nahi dugu eta nola garatu nahi dugu proiektua, erantzunak David Garnatxo. Nik nola garatu nahi dugun, nola garatzen ari garen itzengo nuke, garapen hori eta bide hori egiten ari delako, eta egun ez da oraindikan ireki lekua, baina bai lan handi bat egiten ari da, eta horrek sendotzen ari du proiektu berar, gero erakuslei hori izango den hori, Eta lehen hitz egiten genuen, hasiera batean egia da, reaseko entitate batzuk eudela hor, baina batu dira beste entitate batzuk, orain 12 proiektua sinatzen genuenetatik, orain kontatzera nintzen, 12 baldin bagara, 7 dira reasikoak ez direnak, Eta hortik aparte ere, Iruñak duen sare alternatibaz dakit edo elkartasunezko sare hori geroz eta handiago, eta geroz eta laguntza gehiago ematen dio proiektu honi, esate baterako, lehenko gunean ere hitz egiten nuen, baina ONG-ak, gobernuz kanpoko erakundeen koordinaketa ez da bertan egonen, baina laguntzen duera bat, bestelako erakunde askotarikoak. Nik uste dut horrek ere erakusten duela proiektu hau, garatzen ari den proiektu hau, bestelako sendotasun batzuk izan dituela, ikuspegi demokratiko eta igualitario batetatik, eta hori da guretako ere oso importante. Guk ere ikasten ari gara, esan nahi dut, erakundeatetek ikasten ari gara, beste orain arte ez dugu horrelako kudeaketarako biderik esan, eta ikasten ari gara nola egin, Beraz, filosofia lantzen ari zarete, eta bide horretan proiektua gauzatzen. Dena den, begiratu dezagun fizikoki, Patri Perales badakit, bilera bat daukazula eta Joan Beharra daukazula. Zar gaitezen geltoki zaharrean, ezta? Gaur egun nola dago eta fizikoki zer lan egiteko asmoa dago? Nola dagoen, nik uste jendea ikusten ari da nola dagoen, ja, justo urte hontan erabili izan da, momentu puntualetan, adibidez, aurrekoan egon zen azoka berezi bat, produktu ekologikoak sustatzeko ere azoka berezi bat egin zen urrian, eta zer... Utzik dago. Utzik dago, eta gure asmoa da hori da, udaleko, lokal horiek, ireki behar dira. Eta ireki behar dira, herritarren beharrak asetzeko. Eta ikusten dugu plaza berezi bat izan beharko da. Baina ez da gizarte eragileek toki estanko batzuk propioak izan ditzaten? Ez, izango da proiektu irekia, eta hemen esan den bezala, badaude eragile batzuk eta beste batzuk izango dute aukera, momentu puntualetan ere parte hartzeko. Hori bai, parte hartzeko ez du parte hartuko edozein enpresa pribatuak. Izango ditu printzipio batzuk eta hori da proiektu hontan garatu direnak. Ekonomia solidaria sustatzeko interesa duen edonor, kultura propia edo hemengo tokiko produktuak bultzatzeko, eta gero, nik aipatu nahi dute, bi alde izango lituzkeela, alde batatik, takilaren eremua, hor agian izango da, proiektu horretan sartuko diren eragileak, eta hori, izan den bezala 13 daude, baina egongo da aukera gehiago, parte hartzeko edo irekitzeko, eta gero kanpokoa. Eta kanpokoa izango da
momentu puntualetan ez erabiltzeko gune berezia, eta pues adibidez aurrekoan ni elkartu nintzen ekoizlekin, hemengo ekoizlekin zertarako, pues tokiko produktuak ere ez izan dezatela toki berezi bat hor, eta gure asmoa da ere ez azoka berezi bat egitea hor. Beraz, geltokia ere saltokia bihurtu nahi duzue apur batean? Bai, baina filosofia berezi batekin. Filosofia berezi batekin. Ez da, edonor sartuko, saltzeko edo. Espekulaziorik gabekoa, eta horrek ere harremanetan eragiten du. Eta harremanak zuzenak izan dira. Esate baterako produktoreak, ekoizleak etortzen balin badire, eta jendea etortzen balin bada, elkarren arteko komunikazio berezi bat sortuko da. Eta hori ere oso importantea da. Esan egun hirietan eta galdu den gauza bat delako. Eta horrek ere bestelako ekonomia batetarako oinarriak jartzen dituelako. Nik uste dut oso importantea dela hori ere. Noizean kuandoko feria horiek bere garrantzia handia dute eta horiek egite dutela ere aldatu pertzepzioa. Hiritarrendako pertzepzioa. Azkenean honek eragiten du. Pixka bat baldin bada ere Iruñan eragingo du eta eragite hori lagunduko du bestelako alternatibak ere bizualizatzen, ez? Gizarte eragileak protagonista bereziki Patri Perales eta kronograma bat egiten badugu. Noizko zabalduko da geltoki? Beitu gaur hirigintzako arduradunarekin hitz egin dut eta asmoa da uda tartean obrak egitea eta suposatzen da udazkenerako izango dugula irekita. Hala ere, momentuz edo jarraituko dugu erabiltzen kanpoko partea edo iruditzen zaigu ere hor dagoela tokia eta aprobetxatu behar da. Nik bereziki azpimarratuko nuke prozesu hontan ikusten ari garen edo lezioa, ez? Eta bada kudeak eta beste modu batez egin behar dela eta egiten ari gara, ez? Eta da, ez? Udala jendearekin zuzenean, ez? Partekatzea proiektuak, Eta, ez? Hau izaten ari da bat, eta nik uste, ez? Eredu berri honen ibilbidea hori izan behar da, ez? Eta ibilbide honek soka luzea ekarriko du oraindik ere, eta honetaz guztiaz hitz egiteko aukera izanen dugu. Patri Perales, badakit, aurkezpen bat daukazula arrotxatean orain, eta joan beharra... Bagoaz, pixka bat ere, tokiko produktuak sustatzeko ekimenak, ez? Sustatzen ari dira, edo bultzatzen ari gara, eta gero komertzio txikiak, eta, kanpaina bat egiten ari da, gaur ez dute esanen nik hemen, baina, beraiek izango dute gaur arrotzapean, oso importantea da, ez? Tokiko, komertzio txikiak bermatzea, eta hor pizkat babesa ematera goaz. Eta tokiko komertzioak ere, bertako produktuak eskaintzea, hori importantea da esan. Azken buruan, tokiko komertzio txiki bat saltzen balin baditu, deklerren saltzen dituen gauza bera egiten ari gara. Besterik gabe, ez da eztabaida bat hartzegatik, baina oso importantea da ere. Bideratzea komertzio txikia, baina komertzio horiek ere bertako produktua saldu behar dute. Patri Perales, mila esker gurekin izateagatik, joan beharra daukazu, badakit kotxe ofiziala zain daukazula, hortxe, broma zen, noski, badakit bizikletan etorri zarela. Gero arte, eta hementxe jarraituko dugu Reas elkarteko eta landare kooperatibako kudeatzailearekin. Ni bai kotxe ofiziala behan duela, Zu oinez etorri zara. Gainera badakit espeinina egiten duzula. Bai, espeinina, bai. Eguardian, beste egun batean horri buruz hitz egin behar dugu, luze eta zabal, ezta? Ansietatetik gertu dago espeinina, bai? Ansietateak entzeko gauza ederra da, baina itzengo du, Seguro zaude. Bai. Bueno, dena den, hitz egin dugu ekonomia solidarioa sustatzeko bilgune bat izan nahi duela geltoki proiektuak, baina hori baino gehiago, ezta? David, esate baterako artearekin eta sormenarekin, kultur sormenarekin lotuta egon nahi du, baita gazteentzat zabalik, nondik nora? Proiektu integrala izan nahi du, gu garena gara, ere, eta ez gara magoak eta gauzak alditugun eta ditugun indarrakin egiten ditugu, baina guretako ere, guretako oso arrazatzen, Reasen aspaldi elkarri ezagutzen dugun taldeak lan egitea, nola baita arraza da, ez? Aje batzu baitugu, sortu dira, batu dira beste talde batzuk, esate baterako kulturarekin zerikusia duten Albarrio de los Artistas eta Hormentaleria horrelako taldeak sortu dira.
Eta hor sortu dira ere guretako hasiera batean zailtasun batzuk. Nola ulertu, nola ulertu, ez? Horren ikuspegi ezberdinak ditugun elkarteak eta erakundeak eta behan ikustut proiektuaren importantzia eta azkenen buruan norberak dituen interes partikularrak alde batetara utzita lortu dugula horrelako konplizitate bat oraindikan ere gauzatu ez dena, zenot oraindikan ere prozesuak irekiko da, esan du Patriziak, iraierako presegonen dela autobus geltokia, baina ikusi beharko da ere erakundeak noizko dugun prestatua gure proiektua modu sakon batean, behan hortik abiatuta nik uste dut hori dela importantena. Proiektu hori integrala da, hor batzen den jendea, eta irekita dago noski, eta beste inor batzen alda askarrasko eta inongo arrazori gabe, baina hor batzen diren jendea, beste ikuspegi ireki bat duelako, eta norberak bere lekutikan batzen duelako. Orduan nik arteari buruz, konprentuko duzun bezala lanaren bada entenditzen duena, baina guk ni esate baterako, eta nahi tokatzen zaibira eta ez dut idearik ere, baina badago nork horretaz hitz egin. Bueno, eta antzeko proiekturik kanpoan erreferentziarik badago? Bai, bestelakoak dira beti. Zein izan daiteke? Baina Valentzian dago, esate baterako, Madrilen ere badira batzuk, beste modu batean sortu diranak, eta beste kudeaketa modu bat dutenak. Egia da Patriziak esaten zuena, azkenean udalak inoiz, ez dakit horrela jokatzeko modua dagoen, baina oso eskuzabal jokatu du eta autogestiorako bideak ematen ari ere taldeari. Bestelako proiektua badira eta badira nondik ikasi ere zer egin den gaizki eta zer egin den ongi, ez? Eta importanteena beti ere nik horretan, ez da bakarrikan filosofia, bestelako gauzak egin behar ditugu, baina gauza nola eratzen ari garen hau, ez? Zenolako indarrarekin eta zei bidea jorratzen ari garen. Eta erakundeen artean, udalak segurazko asko ikasiko zuen, eta mehan gure artean ere nola jokatu eta nola elkar ulertu lantzen ari gara. Eta hori oso importantea da, oso importantea da. 13 edo 12 elkarte daude bertan, baina horretaz aparte jende mordo bat eta erakunde mordo bat bultzatzen ari dira. Eta ez bakarrikan ekonomia sozialaren inguruan dabiltzen jendea, baizik eta oso bestelako erakundeak. Sinisten dutelako horrelako erakusleio bat behar duela Iruñak. Eta horrelako erakusleio bat sortzen malin bada eskuzabaltasunez eta ikuspegi zabal batetik, esan dut, batzen malin batu nahi duen jende guztia, horrek indarra handia ematen dugulako. Ekonomia solidarioa sustatzeko zentroa eta kulturaren espazio eta aisialdirako tokia. Hori guztia zabaldu nahi dute Iruñeko autobus geltoki zaharrean geltoki proiektuaren bitartez. David Garnatxo, mi esker raunitz eta Patri Peralesi ere eskerrak eman dizkiogu lehenik ere. Mila esker zuri. Aio eta ongi izan. Agur pillo. 1, 2, 3, 4! Egiazko Nafarroa maite dugulako metropoli erreala. Reformas CIA. Era guztietako zaharberritzelan garantizatuak, gremio guztiak zeure esku arkitektoa eta dekoratzailea ere badugu. Reformas CIA erakusketa eta denda Buenaventura Inigez bat, 9480603 Reformas CIA, gure konpromisoa zure lasaitasuna. Gustatzen zaigu Iñakik erizaintza bukatzea eta Amaia informatika ikasten hastea. Gustatzen zaigu Luziak bere garraio enpresa izatea, gauzak mugi daitezela oso gustuko dugulako. Era berean, gustatzen zaigu Patxi kirola egiten jarraitzea, Pabloren proiektu berria bideonetik joatea eta Juanjo eta Palomaren taberna lagun honez betetzen jarraitzea. Nafarroako Rural Kutxan hemen bizitzea dugu gustuko, gure jendearengandik hurbil. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948-33-0303. Nafarroa, gurea, sasimuga guztien gaindi aurten ere bai gorrira. Nafarroako Eusko Alkartasuna. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Burlatako Axular Kultura Elkartea, apirilaren 20an asteazkena, los 8000 son más que hielo y piedra, mujer y salud hitzaldia. Pakistanen iparraldean, Baltistan dago, munduko 6.000 metrotik gorako mendi gehienak dituen leku magikoa.
Izlaria, Batistan Fundazioko Txaro Otxandorena, Axular Kultura Elkartea. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Metrópoli Forala. Europa bat-batean kantu improvisatuaren nazioarteko topaketa izanen da gaur. Kurdoak, sardoak, katalandarrak eta nola ez euskaldunak bertsolariak. Gaur 7 zentralen zite izanen dugu. Eta bertan hariko da itzultzaile lanetan Irati Majuelo denok uler dezagun zer dioten improvisatzaileek. Egunon Irati? Egunon. Zer moduz? Ongi. Lehenik eta behin galdera, nolako izanen da saioa, zer espero dezakegu zentralea joan ezkero? Bueno, nik uste dela oso aukera on bat ikusteko nola improvisatzen den beste herrialde batzuetan, gureaz aparte ez, horretarako aukera emanen du. Eta saio normal bat izanen da, gai jartzaile egonen da, horrek bideratuko ditu improvisatzaileak? Hori da, hemengo eran egingo dugu, gai jartzaileak guiatuko du saioa eta gaiak egongo dira improvisatzaile guztientzat, baina gero bakoitzak bere herrialdeko eran improvisatuko du. Eta zuk hor paper garrantzitsua daukazu oso izan ere itzulpengintza lan hartzen duzu zure gain nola ginen duzu? Egonen gara 3 itzultzaile lanean, 2 egonen dira holtzan kanpotik etorri direnei euskaldunek esaten dutena itzultzen, eta ni egonen naiz ordenagailu batean haiek esandakoa euskerara pasatzen gero publikoak pantaila batean ikusi izan. Eta esaterako batzuena ez kurdoek improvisatzen dute Irati, eta zuk ulertzen aldiezu edo beste norbaitek itzultzen dizu zuri? Justu kurdoekin pasadena da, torri bazirela improvisatzaile batzuk Turkiatik, baina enbaixada espainolak ez die baimenik eman. Beraz, etorri denak eginen du hango kantu batzuk abestu. Beraz, errezago izanen da itzultzea. Baina adibidez sardoekin etorri da Sardiniako itzultzaile bat, bera ere holtzan egonen da, eta orduan berak niri gazteleraz esanen dit eta nik itzuri egingo dut. Baina publikoak bakarrik euskeraz jasoko du dena, ezta? Lortuko duzu mundu batek hartzea hizkuntza askotan eta bakarrik euskeratik pasata. Hori da. Eta zuretzako itzultzaile bezala zer da Irati, erronka handi bat zaila izanen da, ez dakit, nola daramakizu jada egin dituzu saio batzuk eta hauekin? Erronka handia, inoiz egin gabean hitz nolako zerbait, baina era berean oso interesgarria. Prozesuan ari gara pila bat ikasten. Oso, gogoratu ezagun bertsolariak ere gaur kontan Julio Soto eta Miren Amuriza izanen direla, haientzako ere, bertsolarientzako ere, bada ez bestelako saio bat. Haientzat ere erronka da, hasieran elkarrekin abestuko dute, baina gero ere egonen dira herrialden arteko ofizioak eta hor azkenean esfortzu ekstra bat edo izanen da haientzat. Oso ongi Irati, gogoratu ezagun bada, Europa bat-batean kantu improvisatuaren nazioarteko topaketa gaur saioa izanen da Kafe Zentralen, 7 Julio Soto eta Miren Amuriza bertsolariak, eta bestetikan kurdoak, sardoak eta katalandarrak. Eta bukatzeko, gonbidatu ezazu, egin ezazu gonbite bat zabaldu, jende animatu dadin Irati. Zer esaren zenioke jendeari etortzeko? Horlako aukerak gutxi izaten direla, Sardinia, Kurdistan eta Kataluniako improvisatzaileak ez daude egunero gure etxean, eta oso aukera polita dela, haiek gaina denak elkarrekin holtzan ikusteko. Oso ongi Irati Majuelo itzultzailea gurean, eskerrik asko eta berriz ere hitzordua horitzea 7 kantu improvisatuaren nazioarteko topaketa Kafe Zentralen. Mi esker Irati. Mi esker zuei. Aio. What did Ernesto, we like
Irrati lokala garelako, metropoli globala. San Marrazkin izeneko kartelak, afixak iragarriko ditu aurtengo San Ferminak. Patricia Martiartu, Mikel Santos, Eneko Uarte eta Mikel Mendibil sortzaileek egin dute kartela, eta azken hau daukago gure artean Iruñeko Irrintzidorrean. Mikel Mendibil, egunon eta ongi etorri? Egunon. Bueno, kontua da, botoen laurdena jaso duzuela, 6.068 herritarrek eman dute haien iritzia, eta ia 1.000 lagunen botoak jaso dituzue. Bustintxuriko eskola publikoko 685 ikasleen laguntzari esker egin duzue kartel hau. Hori esan behar dugu lehenik eta behin. Bai, euren meritua da. Bueno, zorionak. Eta gogoratu diezaiogun gure entzule horri, nolakoa den irudi hori, afixa hori, kartel hori? Hombre, pues norbaitek ikusi ez badu, holan lehenengo biztan ikusten da fondo gorri ilun bat, eta letra zuri batzuk, bueno, xehetazun batzuekin, eta gerturatzen zarenean orduan ikuste dituzu umeen marrazkiak, euren testuak, iruzkuntzatan. Xehetasunak baino gehiago nire ustez garrantzia duena da atzean duen historioa. Gogoratu dezagun, Bustintxuriko aurrek izkiriatutako esaldiak eta marrazkitxoak daudela bertan, ezta? Horiek dira ondo gorri baten gainean beltzez margotutakoak, zuk ederki esan duzun bezalaxe. Hau nolabait azalduko nuke izan zela, duela 6 urte hasi zen, salako iniziatiba bat, edo oso ongi jarri dituzu ordenean. Zen hasi zen Patricia Martiartu hasi zen proiektuak inbera diseinatzailea da, irakaslea ere bai, baina ez eskola honetan, baizik eta artesi ofizio zen. Eta beak proposatu zuen, umeekin, oso txiki zirelarik, kartela egitea eta proposatzea lehiaketan. Eta bueno, horraz zen gure ibilbidea. Gero Mikel Santos hartu zen, fiskaten gure seme-alaben adinaren arabera, eta azkena izan naiz. Zu, Mikel, Bustintxoriko gurasoa zara, ezta? Bai. Bueno, eta nola gauzatu duzue guzti hori? Ikasturtearen hasieratik ari zarete lanean, aurren ekarpena jasotzen, nola koordinatu duzue? Halako egun batean, zuzendaritzatik luzatu ziguten posta, eta aizue, aurten ez dugula deus prestatu, zeo zer buratzen altzaizu, eta ardan, izan zen idei ikaitza, hor guztion artean, eta gero, irakasleek hautatu zuten, egokien iruditzen zitzaiena, geneukan epe laburrean edo, aurrera egiteko, ez? Eta, handik denbora batera, hotxe egin gintuzten berriro, esan ez, zeuzkatela umen lanak, ez? Ikasle bakoitzari ematen zitzaion, 10 bidera 10 zentimetrotako papertxo bat, errepresentazio grafikoa egiteko galdera potolo baten inguruan. Zuretzako zer dira San Ferminak edo zer motibatzen zaituen gehien edo izan behar zuen elementua. Aurro horiek zer irudikatu dute? Tipikoena edo, eszenak, erraldoiak, ilikiak eta, baina netzako oso deigarria, adibidez, zezenen artean edo, zeuden batzuk, zezenak zirenak, eta beste batzuk islatzen zutela, zezen plazan pairatzen duten sufrikario horren empatizatzea edo, ulertzen dira, zeuden batzuk antitaurinoak, Gero ere, deigarri zitzaidan, bat baino gehiagok, marrazten zituela, bakarrik suak itxoiten dituztenean edo, oso artifiziala. Badagoela hor ikusteko lan asko eta oso bitxiak. Kilikiak ez, buru handiak ez da. Azkenean, denborarik ez geneukan ez, hartu genituen olan batzuk, eskaneatu, hori alde batetik marrazkiak. Eta berriz testuak jarri genituen lurrean, nahiko modu kaotikoan,
eta hoiei argazkia bota genien. Orduan gero daude batzuk besteen gainean. Geneukan lehen gai poteretsua nolabait, ez, umen marrazkiekin eta, baina horri koherentzia eman behar zitzaion edo kartela osatzeko, ez, da kartela urrutitikan ere deigarri izan behar du. Orduan, fondo gorria horretan laguntzen du, eta bestetik, ume baten testua hautatu genuen, izateko, lehenengo begibistan agertzen duena, ez, San Fermin kartela dena. Oso potentea da, izki mota hori, ez, tipografia esan behar, baina ez da tipografia, kaligrafia esan. Esan dugun bezalaxe, San Marrazkin kartelak iragarriko ditu aurtengo San Ferminak, eta Patricia Martiartu, Mikel Santos, Eneko Uarte dira sortzaileak, eta noski guri artean daukagun laguna Mikel Mendibil, beste 785 ikaslerekin batera Bustintxoriko eskola publikoko 785 ume aur. Mi eskara unitz eta zorionak beste bin. Aio eta ongiza Mikel Mendibil. Zuei, aio. Auzolana gustatzen zaigulako Metropoli Korala. Baratze bat nahi deizut egin. Adaskarekin ikasi zure etxerako barazkiak ekoizten. Baratza modu jasangarrian lantzen erreza da. Adaskak lurra, baliabideak, azpiegiturak eta lantalde teknikoa zure esku jarriko ditu. Zure aldetik konpromisoa eta esfortzua eskatzen ditugu. Zure baratza landu informazioa eta itzordua 944-33-5026 telefono zenbakian. Adaska, ekoizlea gara. Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Munduan zehar ibiltzen gara, gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari denda, zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Merkader Eskalea, Iruña. Nafarroa, gurea, sasimuga guztien gaindi aurten ere bai gorrira. Nafarroako Eusko Alkartasuna. Nos vimos 3 o 4 veces. Mikano taldeari gorazarrea, ostiralean arratsaldeko 8:00 Gaiarre antzokian. Bertan Iruñeko bandarekin batera Amaia Romero eta Javier Erro kantariak entzuteko parada izanen dugu. Gogoratu, ostiralean arratsaldeko 8:00. La Pamplonesa Gaiarre antzokira gonbidatzen zaitu, antolatzailea Iruñeko udala. Euskal Herria irratia, irrati legala. Artikoa hausten ari da, horren inguruko erakusketa zabaldu dute Sarasate pasealekuan, eta maiatzaren 10 arte izanen da zabalik. Ordutegia astelehenetik ostiralera goizean eta arratsaldean 12:00 ordu bitara eta 5:00 9:00. Eta larunbat igande eta jaiegunetan 10:00 ordu bitara eta 4:00 9:00 arte sarrera librera.
Eta bertan zer dagoen ikusteko, horren inguruan txitxerone berezia daukagu, karpa berezi horren barruan sartuko baigara, Sarasate pasealekuan dagoen karpa erakusketa berezi horretan. Egunon eta ongi etorri, Xavier Santamaria. Egunon pello, egunon guztioi. Zientziazalea, eta badakit, behin Sarasate pasealekura joan, eta esan zenuela, erakusketa bat ikusiko dut, bai, baina hortxe daukat parlamentua, eta frankismoaren inguruko errepresioa erakusten duen beste erakusketa bat ere egon badago, eta biak begiratuko ditut. Bai, alase egin nuen, biak baten prezioan egin nuen, hori ongi dago. Bueno, kontua da, lehenik eta behin zientzia kontuak aipatuko ditugu, ezta? Erakusketa ibiltaria da, Lakaixak paratu duena, Andoni Kanela, natura argazkilari ospetsuak lurralde artikoan barna egindako bidaietan lortu dituen argazkiak erakusten dizkigu lan honek, ezta? Bai, eta ez bakarrikan Andoni Kanelak egindako argazki liluragarriak. Horretaz gainera badira panel informatibo batzuk, eta gero nolabaiteko pantallita batzuk, egiteko proba batzuk, alderak egiteko, ikusteko zenolako eragin duten elementu ezberdinetakuk, eta oso erakusketa osoa iruditu zaite, gauza nitzetakoa, ez da, ongi kokatua, eta, ikusteko modukoa. Eta helburuak nagusiki, bi, ez da, Xabier, Artikoko ekosistemen berezitasuna, islatzea, hori batetik ez da, eta bestetik agerian jartzea haren ezaugarri fisikoak eta bertako bioaniztasuna, ez da, horrek klima globalean duen garrantzian ebaduzu, atalez atal aztertuko dugu, esate baterako klima artikoaz zer ikasi duzu bertan? Klima artikoz gauza asko bagenik eren dezabetikan ere, nolako klima estremoa den, oso hotza dena, eta, erreparatzen badiogu erakusketaren izenari ere, artiko hausten ari da, eta hausten ari da, eta hautsi aditza hartu ezkero, gu pentsatzen dugu nolabaitek ere hausten baldin bada, eta solido izanen dela hausten dana, eta normalean guk itxasotan ezagutzen dugu urlikidua, hori ezin da hautsi, baina beti ere, naiz eta bertatik bertara ezagutu ez, erreportaia honiz ikusitugu artiko hori buruz, argazkiak ere bai, eta ongi dakigu bertako itsaso ere gelatua, hormatua dagona, eta horma hori arrakalatu eta puskatzen baldin bada, hor gertatzen aldena, analizatzen alda. Beraz, klima oso gogorra da, baina badira, olako elemento eragingarri batzuk, klima horretan eragin handia egiten ari direnak, eta horren ondorioz hausten alda artikoa. Eta horrekin batera, noski, altxor handia, bertako ekosistema, eta noski, artikoa delako lur planetaren termometro bezala konsideratzen baldin badugu, noski, horrek ekartzen aldizkigu ondorio oso latzak, baita ere latitude beletan eta lur osoan. Eta zer ari da hausten, zer ari da urtzen artikoa? Zergatik gertatzen ari dira aldaketa guzti horiek? Pentsatu behar dugu, izotza konsideratzen baldin badugu artikoan, badugu izotz kontinentala alde batetikan, gero baditugu baita ere glaziarrak ongeza dira. Gero noski itsaso azala dago gelatua, horreri erraten zaio bankisa, eta hortaz aparte izotz mendiak askatzen diren olako izotz pusketa handiak, gero urak edo korronteak eramaten dituztenak, ezta. Orduan, zer gertatzen da? Gertatzen dana da, ikusi da horten otsailean neurtu diren datuak oso kezkagarriak izan dira mundu mailan, planeta osoaren mailan, izandu da temperatura batez beste, ikusti dut, grado eta 1,2 altuxeago, bataz bertzeko baino, eta bataz bertzeko hartu da 1981 urtetik 2010 bitartean, eta temperatura hori artikoari baldin badagozkio, noski Alaska adibidez hartuta, hori izan du da 4 grado altuxeago bataz bertzeko hori baino. Zergatik? Hori da, izan du dire bezalako interpretazio batzuk, Marx Xerrezek, adibidez, hori da zientzilari estatu batuetakoa,
Eta horrek pentsatzen du badirela elementu batzuk hor parte hartzen dutenak, adibidez negua izan du da aski epela horten, eta baitere ur korronte epelak, El Niño eta hortikan sortzen denak, izan dute olako eragin berezi, ezta? Hori zikloki gertatzen da, baina hori guztiak gertatzen bada ere, bada olako jarrera, pixka bat luzasiago, eta hortan ikusten alda, badirela beste elementu batzuk, garrantzia handia dutenak, olako aldaketan, eta entartean gure bizimoduari dagozkionak ere badira. Ez da, adibidez, bizitza industrialean askatzen diren karbono dioksido, hidrogeno sulfuro, metano, eta beste gaso batzuk, negutegi edo berotegi efektu sortzen dituztenak, ez da. Eta gero ere ikusgai da bizitza muturreko egoera batean daukatela Artikoan, ez da, inguru horretan argi eta garbi dago, bai animaliak eta bai landareak, hortxe daudela, baino iraun bizitzen. Iraun bizitzen eta horiek guztien artean sortzen dute nolabaiteko kate trofikoa, ez da, elikadurari dagokionez, ez da. Lehenbiziko baitugu olako alga batzuk, hor bankisan sortzen direnak, eta normalean gantza asko dutenak, ezta? Eta horregatikan gero elikagai egokiak izaten direnak olako krustazio txiki batzuentako kril izeneko taldea sortzen dutenak. Baina temperatura igotzen baldin bada, orduan gantza eduki hori txikitu egiten da, horrekin batera eragina badoai katezkate edo katebegiz katebegi eta hartza polararaino, ezta? Baitere hor animali txiki horiek, krustazio txiki horiek ez dute behar duten elikadura egokia, orduan ez dira zitzen behar den neurrian, gero heldu diren arrai txikiek ere ez dute horren beste elikagai, gero fokak ere, eta azken finean hartz polarra ere badugu, foka elikagai duen hartza horrek badu ere eragin handia, eta hori guztia eragin dago. Beraz, bai fauna eta bai landareak galtzen ari dira? Apur batean? Bai, galtzen ari dira edo neurri batean. Desagertzen. Bai, hortaz bai pentsatzen dela, karbono dioksidoak baduela eragin handia, ezta? Gure, ez dakit, bizitza industrialean edo olako produkzio industrialean sortzen den olako gasa, molekula horiek badoazi atmosfetara, eta nonbait ere, gu pentsatu behar dugu, eguzkitik hartzen dugun erradiazioa, argia eta berua, normalean horrek 20% gutxi gora bera gelditzen da atmosferan. Hor banatua eta epeltzen da airea, erdia gutxi gora bera, eta linaiz noski batez bertze aplikatuz lur osoari, batez bertzeko daukio ez bakarikan artikoari, baizik osoari, eta orduan erdia hartzen da, eta gelditzen den 20% albedo izeneko efektuagatik badoala islatua berriz ere espaziora. Landariak, animaliak aipatu ditugu, giza arrastorik bada Artikoan, Xabier? Giza arrastoa? Noski baiez, badire hainbat etnia bertan bizi direnak eta hizkuntza ezberdinetakoak, eta tradizionalki beti ere bizimodu bat eraman dutenak, eta baita ere, noski animaliekin batera eraginda daudenak. Eta nola eusten diote? Alduten moduan guztiok ezarla. Baina, horiek bizimodu neurri batean hor egokitu dituzte, tresna berriak, adibidez motorrak erabiltzen dituzte, lehen bakarrikan lur lerak, eutzineok erabiltzen dituzten, ere erabiltzen dira, baina lur motok ere erabiltzen, eta eskopeta riflek edo ere lehen arpoiak eta beste elementu bat ziren, eta orduan, moldatzen dira nola edo ala, ezta, alikagaia badute aski. Elikagaia badute aski, eizari edagoki honez, eta gero, badute guain nola baiteko komertzio ere beste munduarekin, ez da, badute posibilidadea, ez da. Eta horiek ere kolokan dutela etorkizuna, ez da? Zagertatuko dute da ekosistema horrekin, ez da? Eta giza arrastuak eutxiko dio bertan batek daki. Gero ere, eta argazki erakusketa denez, oso ikusgarriak dira hainbat argazki, hainbat erretratu iparraldeko argiei buruz. Bai, hor bada noski aurora polarra izeneko fenomeno horietan. Nik uste dut Andoni Kanela haunitzetan ibili dela horren gibeletikan egitekotan olako argazki zoragarriak, ez da? Baitu hola sail bat, kokatuta, paneletan. Eta baita ere, erakusketan, bada olako gelatxo txiki bat, egiten zelula bezalako dagoena tartean, sabaiak ganga gisa hartuta,
eta musika ikaragarri polita bat aditzen, errepresentatzen da olako aurora boreal. Eta agertzen da zeruko ganga eta agertzen dire olako irisazioak eta olako lumineszentziak. Eta orduan oso espektakulo polita iruditu zait, eta argazkiaz gaina argazkiak ere zoragarriak dira, ezta. Gogoratu dezagun, Sarasate pasealekuan zabalik dela Artikoa hausten ari da erakusketa eta maiatzaren 10ean itxiko dutela, eta gaur bertan itxiko dutena da frankismoaren errepresentazioa erakusten duen errepresioaren inguruko erakusketa parlamentuan. Bertara ziztu bizien joateko aukera ere izan zenuen, 4 minutu besterik ez ditugu. Zer da ikusi zenuena? 36ko errepresioaren inguruan zenbat irudi? Pues erreparatu nion kopuruari, eta hain zuzen ere, 36ko errepresioari dagozkion erretratu edo pinturak 36 dira. Ez da ekit kabalistikoa den, hori txiripa edo, baina 36 dire hor representatzen direnak. Eta ez dira guztiak zuzenki, zer ikusia dutenak, Nafarroan gertatutako egorarekin. Ez da, dire beste batzuk zabalxixiagok, ez da. Iseka egiten die erakundei, iseka egiten dio Elizari, horixe entzun dugu eskuineko bozeramaileen ahotik. Batzuei, hori aditu zaila. Zer da zuk ikusi duzuna? Ez hori izu laborra sortzen da olako irudiak ikusten. Ez da, naiz eta exageratuak izan, ekspresioak eta hola, pues beti ere imaginatzen baduzu edo pentsatzen baduzu gero edo lotzen baduzu irakurritakoarekin zer gertatu zen garai hartan, pues izu laborra sortzen da. Ez da minolaz ere afrenta edo iseka edo gauzaren bat. Ez da, nik ez dut horreko sentitu eta ez dakit ala sentitzen duenak zergatik sentitzen duen, ez da. Gertatutakoak erakusten ditu artista baten begietatik, noski? Bai, noski bai ez, ala pentsatzen dut, eta ala izanen da, dudigabe, ez da. Baina bestelakoak ez dira gertatu. Egia berdaderoa da. Horrelakoa gertatu zirela. Hori da, eske gertatu ziren, hain zuzen ere, gehienetan argitaratzen dena, edo agertzen dena dira gauza gertatutakoak. Badira beste batzuk ez duten zer ikusi zuzen horrekin, baina gehienak alakoak dira, eta gauza jakinak izan du dira, Basilio Lakorten hilobian ibili zirenakor lausa ondatuz eta kendu zuten hortzegon irudi bat askatasuna representatzen zuen, eta hori guztia dokumentatuta dago, ez da. Horren gauza jakinak edo fusilamenduak zedudik ez da. Nola etxetik anetatzen zituzten eta kriston darambak sortzen eta gero bakatzeko modu eta junta de guerra delako hori, ez da, bai falangista, garlistak, ez da, batzuk osatutakoa, beraiek erabakitzen zutena, ez da, nor hil, nor ez da, gauzaik izugarriak. Nabarmenduko zenukeen irudirik, hortxe hiltzatuta gelditu zaizuna buruan, garunean, zure begietatik, gure uinetara? Alakotarik nik uste dut denak direla, eske ez da bat ola gelditzeko moduko, ez da, nik uste dut guztiak direla ikusteko eta terribleak direla, ez da. Baina, bada bat agertzen dena, aurkezpen horretan, ama bat ez, izanen da ondorengo bat, izan da laba edo iloba edo auskalo, olako buru ezurra duena, buru ezurra zolatua duena eskutartean musukatzen ari da, eta, nonbait ere horrek islatzen du, nola egin diren olako lan handiak berreskuratzeko olako arrastu horiek, ez da, hilobien arrastu horiek, eta alakoa bat da, ez da, hori unkigarri etzetera da bai. Polemika ekarri du frankismoaren errepresioaren inguruko erakusketa honek, eta esan dugun bezalaxe, gaur bertan itxiko dute parlamentuan. Xaber Santa Maria, erakusketa batetik bestera ibiltzen den gizona Euskal Herria Irratiarentzat. Mila esker unitz eta nahi duzun arte. Ez da zerik pelio eta komendatzen dut olako erakusketak ikustea. Aio. Kulturarekin bat egitea, noski. Bero egoteko irratiaren arrimoan, Metropoli Polarra. Onaino entzule gure gaurko saioa, egun grisa benetan asteazken hau apirilak
Hogei, bagoaz, 11 jaurren ditugu euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4, bihar ere metropoli forala zeharkatuko dugu, eta gogoratu, ordu bat aterrietan, gaur bertan informatiboa. Aio, ongizan!